Un sentimiento del que formas parte. Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas. ¿Con la izquierda? Seguro que sí. Nosotros no sé si marcaremos con la izquierda, con la derecha, de fuera del área, de chilena. Bueno, pero los jóvenes somos nosotros. Así que si nos queréis ver debutar este año en Samamés, haceros con el Gaste abono. Además, entráis en el sorteo de nuestras camisetas firmadas. Solo se es joven una vez. Pedro, José Ángel, Mikel, Jesús, Jon, Aitor, Ezagutu izen eta izan berezia duen klub bat. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraia, Bidaia bat gure historian barrena. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Bizizazu San Mameseko emozioa. Lierni, Eder, Geray, Alai, Luka, Unai, Maite, Gorka. Zu ere barne zaituen sentimendua. Zaren ariso, erakutsi maite duzun hori. Denboraldi erdiko 900 abono, 150 euroan 26 urte artekoentzat, eta sarbide kuota ordaindu barik. Behin bakarrik gara Gazte. Edo birritan, zure garaia da. Gazte abonoa. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Atletiken webune ofizialera. Gaurkoan hemendik Lezamatik zuzenean arituko gara, izan ere bigarren B mailako bigarren multzoko hirugarren jardunaldiko partida eskainiko baitugu. Bilbao Atletikek eta Amorebietak elkarren artean jokatuko dutena. Hortxe ikuste dituzue jokalariak zelairatzen, Bilbao Atletikeko jokalariak, gure mutilak, kamiseta gorri bereziak atera dituzte, Oian Sanzeti animoak emateko. Izan ere, gogoratu beharra dago, iraganden asteburuan Torrelaviegan jokatutako norgehiagokan Nafarrak min hartu zuela eta ostiralean ebakuntza egin ostean hurrengo egunetan berrosaketa laneri ekingo dio Oian Sanzetek. Izan ere, ezker belauneko lotaioak hautsi bai ditu Oian Sanzeteko, ondorioz bere taldekidek animo mezua helarazi nahi izan diote gaurko partidarekin aurretik. 11koekin joango gara lehenik eta behin, eta gure taldeari dagokionez, Gaizka Garitanok zelairatutako 11 jokalariak honako hauek dira. ATP-an Unai Etxebarria egongo da, defentsa lerroan Jon Sillero, Jon Rojo, Vivian eta Oier Loengo arituko dira. Zelai erdian Unai Vencedor, Iñigo Bake, Gaizka Larrazabal eta Iñigo Vicente arituko dira. Hegalean Iñigo Muñoz eta jokalaririk aurreratuena bezala, aurrelari gisa Asier Villalibre Gernikarra. Gogoratu Bilbao Atletikek 4 puntu bilatu dituela denboraldi hasiera honetan. Lehendabiziko partidan 2-0 irabazi zuten Leoikumek Tudenalonen kontra hemen Lezaman. Sanzetek eta Villalibrek lortutako golei esker, eta aurreko astean utzna berdindu zutela Gimnastika de Torrelavegaren kontra Kantabrian.
Aurkaria Amorebieta. Zornotzako taldeak bi partida jokatu ditu baita ere, nola ez, eta biak galdu egin ditu. Lehendabiziko jardunaldian Kalahorraren kontra 2 eta huts Errioxan, eta iraganden asteburuan Urritzen huts eta 3 Real Unionen aurka. Bere 11koari dagokionez, Inigo Belez de Mendizabal da entrenatzailea, Atletikeko jokalari ohia, Gasteiztarra, eta berak zelairatu dituen jokalariak honako hauek dira. Tena ATP-an, Ibarbia, Murgoitio, Simic eta Urtenetxe defentsan, zelai erdian Martins, Ander Fernandez, Aitor Ortega eta Gorka Iturraspe, eta aurrelari moduan Andoni Fernandez Oli eta Andoni Taskon. 11 kontan Lezaman eritutako 6 jokalari daude. Mikel Murgoitio Gernikarra, Jon Urtenetxe, 100 partio baino gehiago jokatu dituen Atletiken lehen taldearekin, 2012ko Kopa eta UEFako finalean titular izandakoa, Mikel Martins, Andoni Taskon, Gorka Iturraspe eta Olivera. Partida hasi da lehendabiziko baloia erasoan Amorebieta, azkenean Unai Etxebarriak hartuko du Getxostarra baloiarekin eta Bilbao Atletikek jokoa sortzeko aukera izango du. Atzetik jokatuko dute Gaizkagaritanoren mutilek, Goazen mutilak, baloia Unai Benzedorrentzat, 18 urteko jokalaria, honek Bibian Iman, Gasteiztarrak egalera Jon Rojorentzat, honek baloia loratu, baina azkenean arbitro jaunak, izan behar da, Gorka Mazo Maruri jauna dela gaurko epaia, eta berarekin batera, egaletan Diego Ibáñez Zaiz eta Ruben Gámez Hilera arituko direla guztiak, Gaztela Leongo kolegiokoak hortxe, Inigo Vicente baloiaren gatik borrokan, azkenean Simitzek ukitu du, eta alboko sakea izango da Amorebietarentzat. Ibarbiak honek Mikel Martinsentzat, baina ondo Inigo Bake, baloia Gaizka Larrazabalentzat, honek Inigo Vicenteri eman, egaletik Txorierrikoa, egalera beste galera zabaldu, badoia horre Jon Sillero ez da helduko Durangarra, azkenean aldaratzea, Bilbao Atletiketzat izango da. Hortxe ondo Gaizka Larrazabal, Loiukoak jaurti, eta azkenean Tenak harrapatu lehendabiziko jaurtik eta partida hasi eta berehala minutu bat eta 20 segundu jokatu direnean Bilbao Atletikan lehendabiziko abagunea, Gaizka Larrazabalek egindako jaurtiketari esker. Tena Tezainak du baloia. Aipatu behar da, Bilbao Atletiken badaudela Amorebietan jokatu duten 2 jokalari, izan ere Inigo Bake eta Oier Luengo Urdinen taldean egon dira aurreko urteetan, hortxe Jon Urtenetxe baloiarekin. Badoa Zornotzarra aurrera, honek lerro artean jokatu izan du Gorka Iturrasperentzat, honek egalera zabaldu, kontu zerdiraketarekin, azkenean baloia urrendu egin du Bilbao Atletikek, eta badoa aurrera Jon Sillero, falta egin diote Durangarrari, hala da, adierazi du Gorka Mazo Maruri jaunak, eta baloia Bilbao Atletikek jarri du jokoan. Jon Rojo, eskaini egin zaio Inigo Muñoz, baina azkenean Unai Benzedorrentzat izango da baloia. Honek Oier Luengori eman. Zornotzarrak Benzedorri. Honek aurrera egin nahi du, baloia galera zabalduko du eskerrera, Jon Rojorentzat, hortxe doa Gorri, honek atzera eman Inigo Vicenteri, honek lehen ukituan Bibianentzat, Unai Benzedor. Hortxe da Luengo, honek Sillerori. Erasoan Bilbao Atletiko, Asemutiak geldu egin dio kamisetatik Simitzek Asier Villalibrari, epaiak ez du ezer adierazi, eta berriro ere jokoan Bilbao Atletik. Aurtengo demoraldian talde gazteagoa du Gaizka Garitanok eta beren lantaldeak, baina itxaropentsu asaltzen dira. Baloia kanpora joan da. Rojok egindako pasea, Amorebietako jokalari batengan jo du, eta min hartu du. Segundu batzuk beharko ditu, izan ere, kolpeak min eman baitio, eta arbitroa bere gana hurbildu da, arnaz hartzen ari da Amorebietako jokalaria, eta bere ala jarriko du Jon Rojok baloia jokoan. Hortxe, zutitu eginda, Ander Fernandez, Amorebietako jokalaria, Bibian, Oier Luengo, honek Sillerori. Presioan Amorebietako jokalariak eta Bilbao Atletiko jokalariak lerro arteko pasea bilatzen. Momentuz horizontalean jokatu du Unai Benzedorrek Luengorentzat. Honek Benzedorri itzuli eta aurrera doa 18 urteko jokalaria. Honek Inigo Vicenteri, Txorierrikoa lerro artean mugitu nahiko du. Baloia orain Luengorentzat, honek aurrera egin. Goazen mutilak baloi luzea, hortxe Inigo Muñozia iristen den. Ibarbiak ondo defendatu du baloia, aurrera bota,
Benzedor eta Iturrasperen arteko borroka, azkenean Bilbao Atletikentzat izango da baloia. Rojok Benzedorri eman. Honek egalera Sillerorentzat. Presioan taskon atera zaio eta baloia Bibiani emana izan dio. Jon Rojo, honek egalera Inigo Muñozentzat hortzea indautxukoa, azkenean Ibarbia gurutzatu zaio, Melillatik ekarri duen jokalaria Amorebietak aurten. Goratu behar da, bere kirol zuzendaria ere Lezamako ezagun zarra dela. Asier Goiria zuzen ere. Eta hortxe baloia Simitzek, Kroaziarrak, Amorebietako defentsako Kroaziarrak Jon Tenari eman da. Honek luzean jokatuko du. Baloia goitik, ondo Bibian, goitik indartxu. Baloia egalerantza, Inigo Muñoz borrokan, gaizki eman dio Ibarbiak, azkenean errektifikazioa egin du, eta Tenari eman. Baloi luzea, ezkerre galera, Jon Rojok buru zukitu, orain Bibianek baloia loratu, ia Inigo Bizentek honek bera eman dio, eta hortxe Unai Benzedor, baloia azpitik hortxe jokatuz hortxe kontuz, baloian pasatu nahi izan dio Inigo Muñozek gaizka Larrazabali, azkenean defentsak moztu du. Baloia aurrera, kontuz hortxe Oierlungok baloia babestu beharko du, ondo buruz, azkenean baloia Unai Etxebarriari eman. Getxostarrak kontratu mina hartu du, Luengok, horra Andoni Taskonekin izandako talka hortan, baina zutitu eginda, eta baloia Bilbao Atletikentzat erasoa antolatu nahian. Daniel Bibian, Gasteiztarrak Rojori eman. Momentuz armazarea ezarri du Amorebietak, Inigo Belez Mendizabalek zuzentzen duen taldea. Gogoratu behar da, bai Inigo Belezek, bai Gaizka Garitanok elkarrekin jokatu zutela Eibarren 2004-2005 denboraldian. Hortxe baloia Jon Rojok badu, Bizenteri eman, honek atzera Bibiani. Bibianek Oierluengori. Zornotzarrak itzuli ostera ere Bibiani. Inigo Bizente berriro jokaldia antolatu nahian ondo ireki du baloia, baina hor Jon Aurtenetzek ukitu du, baloia Inigo Bakeri geratu zaio, erdirak eta ona da, Asier Villalibre ez da iritsi gutxigatik. Bigarren aukera Bilbao Atletikentzat, 6. minuton Erne, erasoan jarraituko baitu, Jon Rojok, honek baloia Inigo Muñozi eman, indautxorrak buelta eman, erdiratu nahi du, ondo Inigo Muñoz, ederto Inigo Bizente Jon Rojorentzat, honek erdiratu eta kornerra izango da Bilbao Atletikentzat, lehen da biziko kornerra, 6. minutuan. Baloia egaletara mugitu nahi du Bilbao Atletikek, hortze erasoa sortzeko aukera azaltzen baita, ikusi du erdiraketa, eta erdiraketa gutxigatik ez da eritzi Asier Villalibre, Gernikarra area barruan jokatu nahi duen eta jokatu behar duen jokalarea baita, kornerra. Hortxe Gaizka Larrazabalek aterako du. Loiukoak baloia area barruan jartiko du, hortxe, luze, Inigo Bakek ukitu, Bibiani erori egin zaio, honek kontrolatu nahian, jaurtik eta pena, Jon Aurtenetxeren oinetan jok baitu. Baina, alandabe, Bilbao Atletiek erasoan jarraituko du, Jon Sillerok egingo du alboko sakea. Inigo Bizente, honek hormabiko egin Sillerorekin, eta azkenean baloia kanpora bidali du Amorebietako ezker lateralak. Baloia Bizenterentzat berriore kontuz, presioan bi jokalari baitaude, Taskonek berreskuratu du, falta Oierluengoren falta argia. Orain Amorebietak aterako du, hortxe Oli baloiarekin, azkenean ez da bera izango, eta Jon Aurtenetxek jokatuko du baloia. Hortzea Zornotzarra, 2009an Atletiken lehen taldearekin 17 urte zituela debuta egin zuen jokalari aurrera Aurtenetxe, ondo moztu egin du Jon Sillerok, baloia Amorebietarentzat izango da. Kontuz, baloia Olirentzat, honek egalera zabaldu du, egalean baloia orain atzerago Aurtenetxerentzat, honek Mikel Martinsekin jokatu du. 35 urteko jokalaria Lezaman aritutakoa baita ere, eta ondoren pilo bat taldetan ibilitakoa Bilbao Atletikek erasora jo nahi zuen, baina baloia Amorebietako atzelarian enanketan jo, eta alboko sake izango da. Atzera baloia Oierlongorentzat. Honek Bibiani eman, luze kontuz, azkenean ondo babestuko dute, Jon Rojo eta Daniel Bibianen artean, honek Luengori eman. Baloia egalera Benzedorrentzat, honek aurrera, hortxe Gaizka Larrazabalek kontrola egin nahi, azkenean aldaratzea Sillerori etorri zaio, ondo Durangarra, hortxe, ondo falta. Nere Aurtenetxek ez dio
Jon Sillerori jarraitzen utzi, eta ondorioz Mazo Maruri jaunak falta adierazi du. Larrazabalek aterako du baloia. Berriro ere Bilbao Atletikeko erdiko atzelariak area barruan sartuko dira, hortxe ikuste ditugu. Bai Oier Luengo, bai Daniel Bibian, Inigo Bake ere area barruan, Villalibre nola ez, eta aldaratzearen zai Vicente, Vencedor, Rojo eta Inigo Muñoz. Badoa Larrazabal, erdiratu Larrazabalek, baloi luzea eta azkenean kanpora joango da. Ateko sake izango da Amorebietarentzat. Berriro ere Bilbao Atletiken gerturatze bat, baina kasu honetan erremate gabe, eta 9. kasika 10. minutua bete denean Lezaman, huts eta huts Bilbao Atletik eta Amorebietaren arteko norroia kontan, baina aipatu behar da, gure mutiek Gaizka Garitanoren taldeak dagoeneko hurbilketa batzuk egin dituela areara, bi aukera izan dituela, hortxe baloi luzea Amorebietak atera duena, kontuz Fernandez, honek egalera Olirentzat, kontuz Olik erdiratu, eta azkenean kornerra izango da Amorebietarentzat, baloiak Jon Sillerorengan jo duelako lehendabiziko kornerra Amorebietarentzat. Hortxe aterako du baloia Amorebietak kornerrean, hemen ere, erdiko atzelariak igo egin dira, Simic ikusten dugu, Amorebieta aurten etxe baitere, Amorebieta taldeko jokalariak area barruan, baloi erdiratu, kontuz, ondo aldaratzean, Ibarbiak galera zabaldu du, Oli iritsiko da, kontrolona egin du, erdirak eta berriro ere, Erne Mutilak, azkenean kanpora joango da, izan ere Jon Rojok pasatzen utzi baitu, Deustuko jokalari hoiak, eta azkenean Unai Etxebarriak aterako du. Getzostarrak galera ireki, Luengorentzat. Luengok Vencedorri eman dio baloia, badoa aurrerantza, honek Bibiani zabaldu dio baloia, Gasteiztarrak pase laburra bilatu du, eta azkenean baloia Inigo Vicenterentzat. Atzera ostera ere, Oier Luengo, honek buru altzatu eta Unai Vencedorri eman. Vencedorrek segurtasun pase eman nahi izan dio berriro Luengori, eta baloia orain eskerrerantza, Bibianentzat, honek Luengori pixkat luze, azkenean Sillerori helduko zaio baloia, honek Bibiani itzuli, eskerrera, Jon Rojorentzat, Gorrik ondo, Inigo Muñozentzat aurrera doa indautxukoa, falta izan da, kamisetatik heldu egin diote, eta Inigo Vicentek aterako du baloia, Muñozekin, hortxe Vicentek atzera, pase luzea, ez du Benzerro kontrolatuko, eta Luengok aurrera ingo du. Baloiaren kontrolpearekin Zornotzako jokalariak kontuz galdu egin du. Azkenean baloi galdu hori, Gorka Iturraspek Mikel Martinsi eman dio. Hortxe Donostiarra, honek aurten etxeri eman dio baloia. Zornotzarrak baloi luzea, eta askonentzat kontuz, azkenean ondo aterako da Unai Etxebarria. Ondo Getzostarra, honek baloia eman dio Daniel Bibiani. Goazen Mutilak, erasoko jokoan fin aritzeko aukera dugun, ondo Unai Vencedorrek Inigo Muñozi emandako bai lehendabiziko ikutuan Inigo Vicenterentzat. Txorierrekoak atzera, Inigo Muñoz, bat-batekoaren kontra azkenean bi jokalari atrazizkio presioan eta Inigo Vicenteri eman. Ondo bi jokalarinen kontra azkenean Fernandezek urrundu du Amorebietarentzat. Taskonek egalera Gorka Iturraspez da iritsi eta Bilbao Atletikek aterako du alboko sakea. Gorrik ondo Daniel Bibianentzat, atzetik aurrera baloia Inigo Bakerentzat, Durangarrak egalera zabaldu eta beste herrikidearentzat, Jon Sillerorentzat. Honek atzera, Oier Luengo, Bibian. Jon Rojo, Bilbao Atletikek baloiaren kontrola du, atzean itxoiten du Amorebietak, sendo, momentu enten adibidez jokalari guztiak bere zelaian sartuta daude, lauko bilerro, eta hortxe ikuste ditugu Gorka Iturraspeta eta Askon erasoko jokoan presionatzen. Jon Sillero, honek atzera Luengorentzat, kontrolean baloia pizkat joan zaio, kontuz arbitroak ez du ezertxo ere pitatu, Olik aurrera zijoan, baina ondo Unai Vencedor. Sillerok du baloia orain. Durangarrak aurrera, eta alboko sake izango da Bilbao Atletikentzat. Vencedor, Sillero, honek Unai Etxebarriari eman. Iaz lehioan utzita egondako atezainak Daniel Bibiani eman. Bibian aurrera doa. Goazen Mutilak. Ia beste gola aukera bat sortzeko aukera dugun. Bibianek baloiaren kontrola mantentzen du, atzera egin du.
eta orain baloia Unai Vencedorrentzat. Vencedorrek Luengori eman. Luengo baloiarekin, lehendabiziko pase hori topatzeko zailtasunekin, baina aurrera egiten du Bilbao Athleticek. Hortxe Vencedor, Luengo, Vivian, guazen mutiak, Jon Rojo, eskerregalekoak baloia kontrolatuta, Inigo Vicenteri eman. Honek lehendabiziko ikutuan, bueltatu eta Vivian. Ia armi-armazare hori deusestatzen dugun. Zan ere, Amorebietako jokalariak leku gutxi uste dute lerro artean. Baloia ondo, ia Gaizka Larrazabalek apurtzen duen. Loiukoak erdirantza egin nahi zuen, baina Amorebietako hiru jokalari biltzen dira berehala Bilbao Athleticeko hegalekoen inguruan, eta zaila da baloia hortik ateatzea. Hortxe baloia ondo Unai Vencedorrek Inigo Muñozentzat. Ia indautxukoak min egiten duen. Hortxe Inigo Muñoz erdirak eta ona. Baloia kontuz Larrazabaleko hortxe aukera, eskua aukitun, Villalibrek aukera, baina Tenak geldiketa bikaina egin du. Hortxe jokaldi eztabaidagarria, izan ere Inigo Muñozek erdirak eta luze baina ona egin du. Larrazabalek errematea, Loiukoak Amorebietako jokalariaren besoan eman duela baloia. Eskatu du, arbitroak ez du hala dirazi, eta aldaratzean Asier Villalibrek erremate garbia egin du, ona ere, baina Jon Tenak geldiketa bikaina egin du. 15. minutuan, 3. aukera Bilbao Athletickentzat. Garbiena, ondo, lerro arteko pasea Inigo Vicente, ondo, oso ondo Vicente Jaurti, Tenak gelditu Villalibre, gol! Villalibreren gola! Bilbao Athleticen lehendabizikoa 15. minutua. Gol, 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 gol. Asier Villalibre, Inigo Vicenteren jokaldi bikaina, eslalon txikia, Amorebietako atzelaria atzean lagatzeko, jaurtiketa egin, Tenak aldaratzea alduen moduan atera du, baina hor zegoen Asier Villalibre bederatzi postuan, area barruan, Gernikarraren bigarren gola egiteko. Bat eta huts, 16 minutu Lezaman, eta merezitakoa dela izan liteke izan ere, laurden bakarrean Bilbao Athleticek 4 aukera sortu ditu, horietako bat oso garbia, duela minutu gutxi Villalibrek berak izandakoa, eta justiziazkoa da, 1-0, 16 minutu Lezaman, espero daigun honek, armi-armazare hori ere pixkat irekitzea, eta aukera gehiago izatea, gol gehiago egiteko, eta Bilbao Athleticek berriro ere 3 puntuak eramateko, baloia Amorebietarentzat, Gorka Iturraspe, Matienakoa aurrera, hortxe honek taskoni eman aizion, Martinsek aldaratu baloia, baina azkenean ondo, Sillero ondo buru zukitu, Gaizka Larrazabal hortxe doa Loiukoa. Baloia azkenean Fernandezentzat, baina kanpora joan zaio kontrola, ondorioz baloia berreskuratu dugu, Bilbao Athleticek izango du. Hortxe Unai Vencedor, Iturrasperen presioa gainditu, Rojori eman, eta Vivianek berriro baloia antolatzeko, hortxe Unai Vencedor. Oier Luengo, Zornotzarrak aurrera egin nahi du. Berriro ere baloia Luengori eman. Honek buelta erdi eman, Viviani, eta Gasteiztarrak berriro ere Unai Vencedorri itzuli. Baloia Oier Luengorentzat. Zornotzarrak luze jo du, Larrazabalen bila, baina urtenetzek ukitu du, ondo Villalibre, Larrazabalek jaurti nahian, baina ondo gurutzatu zaio Amorebietako zentrala, Matek Simic, Kroaziarra, eta ondorioz Bizkaitarraren jaurtiketa ez da behar bezain jona izan, baina berriro ere, jokaldi azkar baten bitartez, ondo heldu da Bilbao Athletic, eta aukera izan du, berriro ere, arriskua sortzeko. Jon Tena, Amorebietako atezainak luze joko du. Oraingoan Amorebietako 9 jokalari daude Bilbao Athleticen zelaian, baina baloi luze horrek azkenean Martinsek Fernandezi eman dio, hortxe egalean jokoan, Bilbao Athleticek arriskua ekidin nahi du, eta azkenean Leoi Kumentzako baloia izango da. Goazen mutilak, momentuz, 15 minutu on egin ditu Bilbao Athleticek. 18. Unai Etxebarria. Honek Luengori eman. Sillerori pasea eman eta Durangarrak itzuli. Vivian. Inigo Vicente lerro artean azaltzen da Txorierriarra eta hortik iritsi da lehendabiziko gola. Hortxe, baloia Inigo Muñozentzat bilatu nahi izan dio, baina Ibarbiak moztu du. Denboraldi honetan Amorebietak Melillatik ekarri duen jokalaria. Jon Rojo. Gorrik aurrera, Villalibrerentzat, badoa Gernikako Bufaloa, hortxe Asier. Aurrean atxelaria du, baina ondo mantendu du, Ibarbia gainditu, eta azkenean kornerra aterako du.
Kornerra edo alboko sakea izango da. Alboko sakea izango da, bai. Hortxe Jon Rojo. Luze egingo du sakea. Hortxe Rojok atera, Bakek ezin izan du buru zukitu, Fernandezek urrundu, ondo Bibian, baloia ererantza, hortxe Gaizka Larrazabalek hartzen duen ondo loiukoa, erori eginda, baina Mazo Marurik ez du ezertxo ere adierazi. Gaizka Larrazabal atezainaren aurrean geratzen zen, eta arbitroak ez du penaltia ebatzi. Bueno, baloiak aurrera jarraitzen du, Amorebieta erasoan, Inigo Bakek ukitu du baloia, baina arbitroak hortxe errepikapena ikusiko dugu. Ez da argi ikusten, eta azkenean arbitroak ez du penaltirik adierazi. Hortaz, gauzak bere horretan jarraitzen dute. 1-0 Bilbao Atletikentzat, Amorebieta erasoan. Iturraspek ukitu du, baloia Olik ondoren, Olirentzat ostera ere, eta kornerra izango da Amorebietarentzat. Hortaz, gogoratu, Bilbao Athletic bi penalti eskatu dituela, lehendabiziko biak Larrazabalek egindako jokaldietan, aurrenekoa loiukoak egindako erremate baten Amorebietaren jokalari baten besoan jo duela dirudi, eta bigarrena area barruan erori egin baita Gaizka Larrazabal kornerrean, ondo Unai Etxebarria urrunduz, baloia Inigo Muñozentzat, kontraerasoan, guazen mutilak! Azkar, badoa baloia Bizentarentzat, baina gaizki Ibarbiak ondo defendatu du jokaldia. Baloia erasora, badoa Muñoz, bere abiadura aprobetxatu nahian, Muñozen bizkarrean jodu azkenean, eta Amorebietak aterako du. Ibarbia. Baloia luze jokatu nahi du. Azkenean ez du Fernandezek ukitu. Taskon borrokan, Bibian, ondo Bibian. Baina falta adierazi du epaileak. Falta Daniel Bibianen falta. Andoni Taskoni egindakoa. Eta hortxe doa Amorebieta taldeko kapitaina falta ebastera. Hortxe, Aitor Ortega. Ortegak aterako du falta, giza ezian Inigo Muñoz egongo da bakarrik, eta Amorebietako hainbat jokalari area barruan ikusten ditugu, 6 hain zuzen ere, eta aldaratzearen zai, Martins eta Oli geratzen dira. Benga mutilak jokaldi hauek ondo defendatu behar dira, intensidadea eta konzentrazioa mantenduz. Ortegak erdiratu, baloi luzea, kontuz, Simitzek erremate egin, eta Bilbao Athleticeko jokalari batean ukitu ondoren, azkenean kornerra izango da, hirugarrena Amorebietarentzat. Olik aterako du. Ezkerregaletik aterako du kornerra. Aipatutakoa, konzentrazio handiarekin bizi behar dira jokaldi hauek. Bilbao Athleticeko jokalari guztiak area barruan daude. Olik erdiratu, kontuz, hor jokalari azkenean ondo aldaratzean, eta Ortegak egindako jaurtik eta kanpora joan da, eta Bilbao Athletic izango du baloiaren jabetza berriro ere. Unai Etxebarriak egalera ireki, Bibianentzat. Honek aurrera egin baloiaren jabetzarekin. Vencedor. Hortxe honek luengori eman. Osta bere, Vencedor. Inigo Vicente. Vencedor. Lehen ukituan Bibianentzat. Gasteiztarrak Jon Rojo hori eman dio, Gorrik atzera egin behar izan du kontrola egiteko, Bibian, Unai Etxebarria, Getxostarrak luze jokatuko du, galerantza, eskumako galerantza, hortxe Zillero borrokan, Bake iritziko da, azkenean pena Ortegak moztu, eta Murgoiti hori eman dio, Gernikarrak Oliri. Badoa Oli erdiraketa kontuz luengo errematean, eta Gorka Iturraspek sekulako aukera izan du, baina Unai Etxeberria zegokion tokian zegoen, eta geldiketa egin du Getxostarrak, 23 minutu, eta Amorebietaren lehendabiziko aukera. Olik eskerretik egindako erdiraketa, eta Gorka Iturraspek praktikoki area txikian errematatu duen arren, azkenean Unai Etxebarriak zorionez baloia bere ganatu du. Mikel Martins kontrola ez dauna izan, eta bere ala hortxe Inigo Vicente. Inigo Vicentek aurrera egin, Muñoz, aukera nabarmena Muñoz!
Tenak egotzi du gola, ze pena! Izan ere, area barruan Inigo Muñozek azkenean ezin du izan du Tenak gainditu, eta bigarrena oso gertu izan dugu. Goazen mutilak, egalera baloia zabaltzen danean, arriskua sortzen da. Erditik bigarren lerrotik ateatzen dien, edo etortzen dien jokalariak ere, min egiten ari dira, Muñoz, Gaizka Larrazabal, zer esanik ez Inigo Bizenteren inguruan, eta hortxe baloia motzean, Bizentek atzera Gaizka Larrazabalentzat, loiukoak erdiratu luze, baina bila librek baloia area barruan sartu ere txikian, eta falta adierazi du. Inigo Bakek simitxi egindako falta inzuzen ere. Amorebietak aterako du, Jon Tena, atezainak. Pena, bigarren gogola gertu izan duelako Bilbao Atletikek, baina momentuz 25 minutu egitekoak ditugunean, bat eta huts Lezaman, sentsazio onak, eta espero dugun errenta handitzea. Tenak luze jo. Gorka Iturraspek jauzia egingo du Inigo Bakerekin, ondo baloia Bibienek alden du. Baloia kanpora doa, eta Amorebietak aterako du Josu Ibarbiaren bitartez. Presiora atera da Inigo Bake. Ondo buruz buru hor Bilbao Atletiko jokalariak Fernandezek ukitu, azkenean benzedorrek Fernandezek osterare buruz, Martinsek baloia arean antza, Luengok ukitu, Bibianek buruz ez da aldaratzen luzea izan, eta Gorka Iturraspek berreskuratu du. Fernandez. Honek Ibarbiari eman, honek erdiratu, benzedorrek areatik kontuz Martinsek jaurtiketa egiteko aukera zuen, baina pasean kamutxa izan da, eta Inigo Muñozek berreskuratu du. Bizente, honeko ondo egalera zabalduz, jokoaren norabide aldatuz eta baloia eskumara bidaliz. Gaizka Larrazabal, honek aurrera egin Sillerorentzat, ondo heldu da Durangarra, areara sartu baloia, baina ondo gurutzatu da Jon Aurtenetxe. Azkenean aldaratzea, Taskoni iritsiko zaio. Honek aurrera egiten du, Inigo Bizenteren presioaren aurrean, Taskonek bizkarra eta gorputza sartu eta azkenean Inigo Bakeren falta adierazi du Mazo Maruri epaileak. Zelai erdian egindako falta, eta Jon Aurten, eta kasutan Ortega aterako du barkatu. Honek Murgoiti hori eman. Gernikarrak baloia Oliri erdiraketa, Unai Etxabarria oso ziur, eta baloia Bilbao Atletik entzat ostera ere. Etxebarriak Luengori eman. Honek Benzedorri. Bibian. Basen mutilak. Hortxe Unai Benzedor berriro ere. Lerro artean mugitu da Bizente. Berarentzat da baloia, kontrola Sorbaldarekin egin du. Aurrera da Bizente baloiarekin. Bere buruaren gainean buelta eman eta baloia Gorriri. Jon Rojok egalera zabaldu Inigo Muñozentzat. Muñozek atzean utzina izan du jokalaria, falta egin diola dirudi, baina Mazo Marurik ez du estera adierazi, eta azkenean Amorebietak baloia luze jokatu nahi horretan, Daniel Bibianek berreskuratu du. Rojok, honek Benzedorri. Benzedorren pasea ondo moztu du Aitor Ortega Amorebietako kapitainak, eta azkenean alboko sakea izango da Bilbao Atletikentzat. Bibian. Unai Benzedor. Honek Oier Luengori. Sillero. Berriro ere Luengo. Horatu Luengok eta Bakek Amorebietan jokatu zutela, eta urdinen amaikakoan Lezaman aritutako 6 jokalari daudela. Murgoitio, Urtenetxe, Martins, Taskon, Iturraspe eta Oli hain zuzen ere. Hortxe baloia Bibianentzat. Luengok du orain, aurrera egin nahian Bakeri eman. Bakek bere herrikidea den Sillerori. Durangarrak aurrera, Gaizka Larrazabalentzat, baina Mikel Murgoitiok urrunduko du. Hortxe, Gernikako jokalariak kanpora bidalitako baloia, eta Sillerok aterako du orain. Sillerok Larrazabali eman, Loiukoak eskumako egalekoari itzuli, aurrera doa Sillero, erdirak eta egin nahian, azkenean Aurtenetxek urrundu, berriro ere buruz Larrazabalek ukitu, baloiak goitik jarraitzen du, eta azkenean Taskonek kanpora bidali du, Amorebietaren aulkiaren inguruan, eta 28 minutu ditugunean, 1-0 Lezaman, Asier Villalibrek sartutako gola. Baloia aurrera, hortxe, Gaizka Larrazabal, Loiukoak ondo aurrera, baina ondo gurutzatu eginda kasuntan Mikel Martins, eta honek baloia Oliri eman. Aitor Ortega, Amorebietako kapitaina, Taskon,
Ondo kontrolean, baina gainean du Oier Luengo, atzean utzi, falta egin dio Zornotzarrak, Mazo Maruri jaunak adierazitakoaren arabera kamisetatik heldu baitio Zornotzarrak. Hortxe Mazo Maruri jauna, Luengori ohartaraziz, azkena dela urrengoan txartel hori aterako diola. Bueno, espero daigun txartel horirik ez ikustea. Aitor Ortega aterako du falta. Ez, azkenean Jon Aurtenetxe izango da. Ortegari eman. Honek egalera zabaldu Murgoitiorentzat. Kontuz, erdiraketa, eta Daniel Bibianek buruzukitu. Beste galera iritsi zaio Ibarbiari. Honek baloia kontrolatu, atzera Martinsentzat, honen erdiraketa, kontuz, baloia ukitu du Fernandezek, baina ondo azkenean Bake eta Bibianen artean arriskua alden du, eta Unai Etxebarriak jaso du baloia. Zornotzarrak Bibiani, Getxostarrak barkatu Bibiani eman. Honek Rojori eman eta berriro baloia berreskuratu du. Aurrera, baloia orain bai, Luengo Zornotzarrarentzat, eta honek Unai Benzedorri eman. Atzera, Unai Etxebarriarentzat. Berriro ere motzean Bilbao Athleticek laburrean jokatu nahi du, erasoak antolatu pasen bitartez, konduzioak ikuste ditugu zentralen partetik, baina hortxe, Amorebetak jarritako armiar masarea orain lauko lerroak ez diain markatuak, ireki egin behar dutelako, baina hortxe Jon Rojo, baloia ez da atera, azkenean Unai Benzedorrentzat. Aipatzen genuen, Amorebetaren lerroiek pixkat gehiago estiratu berri izan direla, Bilbao Athleticek gola egin duelako, eta bi hurbilketa hone egin ditu Inigo Belez de Mendizabalen taldeak, baina Bilbao Athleticek momentuz baloiaren jabetza du, aukerarik onenak izan ditu Gaizka Garitanoren taldeak, eta espero dugun gure mutilek bigarren egitea. Baloia Gorka Iturrasperentzat, honek aurrera kontuz falta adierazi du. Andoni Taskonen falta, eta azkenean ezean geratu da jokaldia, hortaz ez da arriskurik egongo. Unai Benzedor, kontuz baloi sake hoiekin. Vicente, ondo lehen ukituan falta, Gorka Iturrasperen falta argia. Benzedorrek atera. Honek Vicenteri eman. Eskumako galera zabaldu, Sillerorentzat. Bularrez kontrolatu Durangarra. Gaizka Larrazabal, Sillero berriz ere. Jaurtitzeko aukera du, Silleroren jaurtiketa kanpora. Pena, baina jokaldi ona. Paparrez egin dago kontrola. Ederra izan da, Larrazabalekin jokatu izan dago, eta azkenean baloia doi geratu zaio. Jaurtitzeko eta kanpora joan zaio gutxigatik. Beste aukera bat Bilbao Athletic-entzat, 31. minutu luze hontan, dagoeneko, 5 aukera izan ditu Bilbao Athleticek eta Asier Villalibrek ere markagailua irekitzeko aukera izan du. Hontaz, bat eta utz Bilbao Athletic-entzat. Tenak baloi luzea jo. Iturraspe jauzian Bakerekin, baina ondo Durangarra baloia aukituz. Villalibre aurrera doa, Urtenetxeke buruz, Tenari eman, eta Amorebetako atezainak kontrolatuko du. Honek Aurtenetxeri eman ostera ere, Zornotzarrak buelta erdi eman, porteroarekin Olgetan berriro ere, eta Inigo Belez de Mendizabalen taldeak berriro ere luze jokatuko du hortxe. Bi taldeen arteko diferentzietako bat orain arte, zen Bilbao Athleticek ez baitio Amorebietari luze labur jokatzeko aukerarik ikusten. Hortxe, Silleroke Unai Etxebarriari orain bai, orain Bilbao Athleticek ere luze jokatzeko beharra izan du Oliren presioarengatik. Baloia Unai Benzedorrek kontrolatu. Ondo, egalera zabaldu, Gaizka Larrazabal. Buruz buruko egin nahian, hortxe badoa potentziaz loiukoa. Gurutzatu egin zaio Murgoitio, baloia ondo Larrazabalentzat, erdiratzeko aukera du, Bakeri zaio iritsi baina Muñoz Ibai jaurtitzeko aukera du Indautxoarrak, gol! Gol! Inigo Muñozen gola, 33. minutuan, 2-0 Lezaman. Inigo Muñoz Indautxoarraren gola, eta aipatu behar da, nagusitasun handia erakusten ari dela Bilbao Athletic, markagailuan 2-0, 6 alditan iritsi da Amorebetaren areara, eta oraingoan Larrazabalek eskumako hegaletik egindako jokaldi ona potentzia handiarekin aritu da loiukoa, behin Murgoitio atzean lagatuta erdiratu egin du, eta area barruan Inigo Muñozek jokaldi ona, eta baloia Tenaren ahalmenetatik urruti jarri du, 2-0, 33 minutu Lezaman, ondo mutilak. Amorebeta baloiarekin orain, Simitzek Aurtenetxeri eman, Zornotzarrak atzera Tenari, badoa presioan
bai Villalibre, bai Muñoz, baina berriro ere luze jokatuko du Amorebietak. Denak aurrera egin Daniel Bibianek Gorka Iturrasperekin lehian. Azkenean Gasteiztarra berriro ere atzetik eta azkenean baloia Amorebietarentzat izango dela adierazi du Mazo Maruri epaileak. Martins. Honek Ibarbiari. Eskumako galekoa aurrera egin nahian, baina ondo Jongorri. Rojok baloia aurrera bidali du, Vicenteke Villalibreri, Simi txondo gurutzatu da, baina hortxe Asier Villalibre. Pena, Gernikarrak ukitu egin du, lapurtzeko zorian egon da, baina azkenean Amorebietak aterako du, Josu Ibarbiak aterako du. Ondo hor Asier Villalibre borrokan. Minutuak behar zituen Gernikarrak, eta momentuz 3 partietan 2 gol egin ditu, eta hortxe borrokan ikusten dugu Villalibre. Hortxe Ibarbiak aurrera, Fernandez eta Muñoz borrokan, azkenean Jon Rojo gugitu du, borroka hortan Fernandez eta Muñozen artean, azkenean baloia Martinsek eraman du, berriro Martins borrokan, honek ukitu Muñoz, golegia aurrera, baloia Inigo Vicenterentzat, azkenean atzera, Unai Etxebarriarentzat, eta Bilbao Athleticek berriro ere erasoko jokoa antolatzeko aukera izango du, Oierluengo. Zornotzarrak Daniel Bibiani eman, honek Eskumara zabaldu Unai Vencedorrentzat. Badoa aurrera 18 urteko mutila. Ondo Unai Vencedor. Baloia Gaizka Larrazaolentzat. Loiukoak aurrera egin nahi dau. Azkenean Murgoitio eta Oliren artean aldaratzea egin nahi izan dute. Baina baloiak zelai barruan jarraitzen du. Bakek ukitu. Artenetxek luze urrundu. Hortxe kontuz. Jon Rojok Bibiani. Bibianek Unai Etxebarriari. Getxostarrak Oierluengori. Guazen mutilak. Oierluengok ezkerre galera zabaldu. Jon Rojo. Gorrik kontrolatu. Eta Inigo Muñozi eman, baina labur geratu zaio. Ibarbia aurreratu eginda Gorka Iturraspe baloiarekin. Honek Ibarbiari kontuz. Ondo defendatu behar da. Ibarbiak erdiratu. Kontuz. Hor falta egin dio. Falta egin dio olik Bilbao Athleticeko jokalariari. Jon Sillerori. Eta ala adierazi du Mazo Maruri epaileak. Kontuz izan behar da alako jokaldietan, izan ere, Amorebietak sakontasuna erakusten duenean ere, arazoak sortu ditzakelako, lehen ikusi dugu, olik egindako erdidaketan eta Gorka Iturraspek izandako aukeran. Hortaz, Bilbao Athletic nagusi momentuz, baina ezin dugu konfiatu. Aurrera, goazen mutilak. Hortxe, Oierluengo, Unai Vencedor. Atzera Unai Etxebarriarentzat. Daniel Bibian. Aurrera Inaian, ez dakin hori baloi eman, eta Oierluengori itzuli. Zornotzarrak Sillerori. Goazen mutilak. Luengo, Bibian. Gasteiztarra baloiarekin. Aurrera luze joko du, Gorka Iturrasperen ipurdian jodu, eta azkenean baloia Unai Etxebarriarentzat. Uribe Kostakoak aurrera, baina Aitor Ortega Amorebietako kapinatea gurutzatu da, baina ondo Inigo Bake. Falta egin dio Fernandezek Jon Rojo Sagarnari, Gorriri, eta azkenean baloia Bilbao Athletic-entzat izango da. Lehendabiziko txartel horia 37. minutuan Fernandezentzat. Partiduko lehendabiziko txartel horia 37. minutuan Ander Fernandezentzat. Amorebietako eskuin egalekoarentzat barkatu. Luengo. Sillero. Luengo berriro ere. Hortxe Bibian. Rojo. Honek Bibiani itzuli. Ikusten dugu Gaizka Garitano zutunik partida jarraituz intensitate handiarekin. Baloia erdirantza Inigo Vicente kontrol egin, Martin atzean utzi, azkenean Ortega gurutzatu da, Bibianek eskerrera zabaldu nahi zuen, baina luze, eta azkenean Amorebietak aterako du alboko sakea. Erne, arbitroa mugimenduan zegoela adierazi du, eta Josu Ibarbiak berriro ere egin beharko du alboko sakea. Ibarbiak aurrera, Fernandezentzat, baloia Rojo kukitu du, Martins gurutzatu da, eta azkenean baloia Amorebietarentzat, alboko sakea izango da berriro ere. Eskumatik datozen jokaldi guztietan gertatzen den bezala, Ibarbiak aterako du, Martin Zieman, hortxe Donostiarraren jaurtiketa, ondo gurutzatu da Jon Rojo, baloia erasoan, Gaizka Larrazabal, badoa Loiuko aurrera, Villalibre galean, baloia burua altzatu, hortxe Villalibre.
Ezkerretik Gernikarra, erdiratu Villalibrek, hortxe Vicentek jaurtitzeko aukera du Peina. Orain bai, Silleroren jaurtiketare urrundu egin du Amorebietako defentsak. Taskon. Azkenean, baloia lapurtu du Bilbao Athleticek, Unai Vencedorrek eta honek azkenean atzera berriro Vencedor. Luengo. Oazen Mutilak. 2-0, 39 minutu Lezaman, falta adierazi du epaileak. Inigo Bakeri egindako falta. Luengo. Vicente. Honek Bibiani eman. Hortxe, galera, ondo Jon Rojo. Badoa Gorri. Badauka erdiratzeko aukera, Gorriren erdiraketa, ondo Larrazabal eta kanpora gutxigatik. Jon Rojoren erdiraketa eta Gaizka Larrazabalen buruka da gutxigatik kanpora. Beste gol aukera on bat Bilbao Athletic-entzat. Gogoratu 40 minutu Lezaman, 2-0 gure taldearentzat eta sentsazioak oso onak dira. Tenak aterako du Amorebietarentzat. Luze berriro ere, izan ere ikuste ditugu Amorebietako jokalariak aurrera egiten. Eta hortxe, baloia buruz jokatu nahiko dute bai Bakek, bai Iturraspek, falta adierazi du epaileak, Inigo Bakek, Gorka Iturrasperi egindako falta. Ikusiko dugu, labur edo bestela, bai, badirudi, baloia area barruan jarriko duela Amorebietak, Aitor Ortega kapitainak aterako du, eta hortxe ikusten ditugu Aurtenetxe edo Simic besteak beste areara hurbiltzen, eta momentu honetan urdinen 5 jokalari daude area barruan, eta beste 2 aldaratzearen zai. Adi Mutilak, jokaldi hauetan konzentrazioa, intensidadea, eta tentu zibilu harra dago, hortxe erdiraketa, kontuz Martinsentzat baloia, Aurtenetxek ukitu nahi zuen, baina azkenean baloia Ibarbiak buruz, badoa hor Sillero eta arriskua aldendu du Bilbao Athleticek, jokos kanpo adierazi du Mazo Maruri jaunak eta ondorioz baloia Bilbao Athletic-entzat izango da berriz. Unai Etxebarria. Luengorentzat izango da baloia, Vencedor. Honek bere buruaren inguruan buelta erdia eman eta Bibiani. Vicente. Hortxe Muñoz. Vencedor pase luzea, baina iritsi egingo da Vicente. Vicentek Gorriri. Hortxe Jon Rojo, baloia sakonean markatu indio desmarkea Vicentek, baina azkenean ez da joan eta baloia kanpora. Pena. Baina galetatik aipatu dugu moduan min egiten ari da Bilbao Athletic eta sentsazio onak eskaintze ditu Gaizka Garitanoren taldeak, momentuz 2 eta utz golaukera gehiago sortu dituzte gure jokalariek eta balantzea egite aldera Bilbao Athleticek partidaren kontrola izan du, naiz eta Amorebietak arma zarea. Hortxe Villalibre, hortxe Gernikako Bufaloa ez da iritsiko pena. Zan ere, zelai gabe geratu da, baloia kanpora joan dalako. Borroka polita izaten ari da Villalibre Simitzekin. Ibarbia. Honek atera, Fernandezek ukitu, Iturraspek ostera ere buruz, baloia Olirentzat, luze jodu Taskon eta Oier Luengo borrokan ondo zornotzako jokalaria eta Unai Etxebarriari eman dio. Atezainak kontuz! Hortxe kontrolean ez da bat ere fin ibili Unai Etxebarria eta istripua sortzekotan egon da, baina azkenean Bilbao Athleticek baloia urruntzea lortu du, kontuz ibili gara da jokaldi horietan, izan ere gainean zuen Amorebietako jokalaria, eta kontrolean, hortxe errepikapena ikusiko dugu, baloia zapaldu nahi izan du ondoren jotzeko, baina ez du denborarik izan, eta gainera bota zaio Amorebietako jokalaria. Orain bai, Unai Etxebarriak du baloia, hortxe Txostarra, iraganden denboralian lehioan utzita, eta hor baloia martxan jarri du Unai Vencedorrentzat. Honek egalera zabaldu Inigo Vicenterentzat. Vicentek aurrera, Inigo Muñoz, Bilbotarrak bere abiadura esplotatu nahi du. Hortxe, Ibarbiaren aurrera doa, Ibarbia lurrera bota da, eta azkenean baloia ostu egin dio. Gorrik kontrolatuko du berriro Bilbao Athletic-entzat. Vicente, Gorrirentzat lehen ukituan. Rojoke atzera eman du, Vencedorrentzat. Luengo. 54. minutua jotzekotan Lezaman. Jon Rojo.
Honek egalera Muñozentzat, bigarren gola egin duen jokalaria. Bilbotarrak Vicenteri eman, Vicente Kondo, vencedor. Aurrera egin nahian berriro ere Muñoz. Herriro ere Ibarbiak bere burua lurrera bota egin du eta baloiak kentzea lortu du. Martinsen kontrola txarra, azkenean Fernandezek urrundu, baina Vicentek berreskuratuko du. Txorierrikoak baloia lurrera ekarri eta ondo selekulako erregatea egin dio Mikel Eslaronean jarraitzen du, baloia Villaliberrerentzat badoa Gernikarra, pena badauka aukera hortxe. Horre, Larrazabal. Geroago kontatuko dugu nola izan den jokaldia. Larrazabalek atzera egin du, Zillerorentzat Eslanon bikainea egin du. Inigo Vicentek lerro artean pasea eman Asier Villalibererentzat eta atearen aurrean ondo atera da Jon Tena eta azkenean desbiratu du Villalibereren jaurtik eta Peinase hirugarrena oso gertu izan dugu. Kalidadea aparta du. Hortxe errepikapena. Erregate bikaina Mikel Martinsen aurrean beste bat aurrera egin du. Muñozek lerro artean pasea Villalibre erremate egin baina gainera etorri zaio Jon Tena eta atsedenaldia. 45. minutuan 2-0 Lezaman. Villalibrek eta Muñozek lortutako golei esker Bilbao Athletic nagusi eta sentsazio onak eskaini dizkigu Gaizka Garitanen taldea. Animo mutilak lehendabiziko 45 minutuak onak izan dira. Espero daigun bigarrekoak ere hala izatea, errentan ditza eta 3 puntuak hemen Lezaman geratzea. Momentuz besterik ez Lezamatik, bigarrengo zatiaren itzulerarekin batera itzuliko gara. Zabal Loiukoak jaurti eta Inigo Bakeri geratu zaio. Erdirak eta ona da, Asier Villalibre ez da iritsi gutxigati. Ia indautxukoak min egiten duen. Hortxe Inigo Muñoz erdirak eta ona. Baloia kontuz Larrazaleko hortxe aukera, eskua aukit Villalibrek aukera, baina Tenak arteko pasea Inigo Vicente. Ondo Vicente jaurti, Tenak gelditu Villalibre. Gol! Villalibreren gola! Bilbao Athleticen lehendabizikoa 15. minutua. Gol! Erorin baita Gaizka Larrazabal korrean, ondo Unai Etxebarria badoa Oli erdiraketa kontuz luengo erematean eta Gorka Iturrasbek sekulako aukera izan du. Inigo Vicentek aurrera egin Muñoz, aukera nabarmena Muñoz. Teinak Martinsentzat honen erdiraketa kontuz, baloi aukitu du Fernandezek. Baina, ondo Burgoitio, baloia ondo Larrazabalentzat, erdiratzeko aukera du, Bakeri zaio iritsi baina Muñoz ibai jaurtitzeko aukera du, Intxarraren gol! Gol! Inigo Muñozen gola, 23. minutuan, badauka erdiratzeko aukera, Gorriren erdiraketa, ondo Larrazabal eta kanpora gutxigati! Eta tentu zibila hortxe erdiraketa, kontuz Martinsentzat baloia, aurten etxike Etxebarriari eman dio. Atezainak kontuz! Hortxe du. Txorierrikoak baloia lurrera ekarri eta ondo sekulako erregatea egin dio Mikel Eslaronean jarraitzen du, baloia Villaliberrerentzat, baloa Gernikarra, pena, badaukera. Pedro, José Ángel, Mikel, Jesús, Jon, Aitor. Descubre un club con nombre propio. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya. Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Mierri, Eder, Geray, Alay, Luka, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas. Denboraldi erdiko 900 abono, 150 euroan 26 urte artekoentzat, eta sarbide kuota ordaindu barik. Behin bakarrik gara gazte. Edo birritan, zure garaia da. Gazte abonoa.
¿Con la izquierda? Seguro que sí. Nosotros no sé si marcaremos con la izquierda, con la derecha, de fuera del área, de chilena. Bueno, pero los jóvenes somos nosotros. Así que si nos queréis ver debutar este año en San Mamés, haceros con el gaste abono. Además, entráis en el sorteo de nuestras camisetas firmadas. Solo se es joven una vez. Pedro, José Ángel, Mikel, Jesús, Jon, Aitor, Ezagutu izen eta izan berezia duen klub bat. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraia, Bidaia bat gure historian barrena. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Bizizazu San Mameseko emozioa. Lierni, Eder, Geray, Alai, Luka, Unai, Maite, Gorka, Zu ere barne zaituen sentimendua. Itxi, Iker. Zaren ariso, erakutsi maite duzun hori. Pedro, José Ángel, Mikel, Jesús, Jon, Aitor, Ezagutu izen eta izan berezia duen klub bat. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraia, Bidaia bat gure historian barrena. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Bizizazu San Mameseko emozioa. Lierni, Eder, Geray, Alai, Luka, Unai, Maite, Gorka, Zu ere barne zaituen sentimendua. Itxi, Iker. Zaren ariso, erakutsi maite duzun hori. Denboraldi erdiko 900 abono, 150 euroan 26 urte artekoentzat, eta sarbide kuota ordaindu barik. Behin bakarrik gara gazte. Edo birritan, zure garaia da.
Gazte abonoa. ¿Con la izquierda? Seguro que sí. Nosotros no sé si marcaremos con la izquierda, con la derecha, de fuera del área, de chilena. Bueno, pero los jóvenes somos nosotros. Así que si nos queréis ver debutar este año en San Mamés, haceros con el gaste abono. Además, entráis en el sorteo de nuestras camisetas firmadas. Solo se es joven una vez. Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor, Descubre un club con nombre Dani, propio. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya, Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Nerea, Mierli, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Ichi, Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas.
Arratzaldeon berriro ere Lezaman jarraitzen dugu Bilbao Atletik eta Amorebietaren arteko norgehiagok hau zuen ganatzen. Atletiken webune ofizialean eta gogoratu gure mutilak Bilbao Atletikeko jokalariak 2-0 irabazten ari direla Amorebietaren kontra. Urdinen baitan aldaketa bat egon da, izan ere atzeen aldiaren ostean Izaro Abeia zelara ditu baita Mikel Martinsen ordez. Izaro Abeia ere Lezaman hasitako jokalaria. Hortxe, Bilbao Atletik jokoan, gogoratuko ditugu azkar baten amaikakoak, Bilbao Atletiken Unai Etxebarria tepean, Jon Sillero, Jon Rojo, Daniel Bibian eta Oier Luengo atzekaldean, Vencedor eta Bake Euskarrik postuek betetzen, Egaletan Larrazabal eta Iñigo Muñoz, punta erdi moduan Iñigo Vicente eta aurrelari gisa Asier Villalibre. Amorebietan, Jonten atezain moduan, Josu Ibarbia eskumako hegalean, Mikel Murgoitio Gernikarra ezkerrekoan, erdiko atxelari giza Jon Aurtenetxe eta Matek Simitz, zelai erdian, zelairatu berri den Abeia, Gorka Iturraspe eta Aitor Ortega, hegaletan Oli eta Ander Fernandez, eta aurrelari moduan Andoni Taskon. Hortxe, 46. minutua Lezaman, jokoan 2-0 eta espero daigun, lehendabiziko zatiko sentsazionak berrestea, eta 3 puntuak etxean geratzea, baloia Unai Etxebarriarentzat. Eta honek baloia eman dio Oier Luengori, Sillerorekin jokatzen, eta Zornotzarrak du baloia orain. Bibian, aurrera doa Gasteiztarra. Lerro artean Vicente asaltzen da, Vencedor, baloia ez galera, Jon Rojo ez da iritsikoz, Simitzen kontrola ez da ona izan, eta baloia berreskuratu egingo dugu, ondo mutilak. Ezkerregaletik Jon Rojo katerako du. Alboko sakean, hortxe gorri. Jokalari baten bila, eta azkenean Villaliberentzat jokatu nahi zuen, baina ondo gurutzatua Jon Aurtenetxe. Berriro baloia Vicenterentzat. Honek ondo ireki Larrazabalek jaurti, Jontenaren gelditua. Aldaratzea azkenean Murgoitiok aldendu du. Luengo, hirugarrenak gertu izan dugu ozta ere. Falta eskatu du Luengok, baina epaile jaunak, Mazo Maruri jaunak, Gaztela Leongo kolegioko epaileak ez du esertxo ere adierazi. Egaletan Diego Ibáñez Zaiz eta Ruben Gámez Hilera ditugu asistenten lanak egiten. Unai Vencedor zelai erdian. Bado aurrera eskerrerantza baloia luzatuz. Gorrik buruz ukitu diu, baina deustuko jokalari Oia zelaitik kanpo zegoela adierazi du epaileak. Hortaz, urdinek jarriko dute, hortxe errepikapena ikusten ari gara, Vicentek Larrazabali emandako baloia, eta azkenean Jontenak 3. gola ekidin du. Baloia orain Amorebietaren zatortzi ikusten dugu Iñigo Belez de Mendizabal aginduak ematen bere taldearen zat 2008-2009 urtean Atletikeko jokalari izandako aurrelari Gasteiztarra. Garitanorekin batera, Eibarren futbolari moduan kointziditu zuena. Hortxe, horiek dira iraganeko kontuak, izan ere etorkizunean, egun hemen, Lezamako hortxe, baloia Muñozentzat, badoa Txori Herrikoa, hortxe arriskua etorliteke, baloia erdirantza, Iñigo Bakeare aurrean, ondo gelditu du Jontenak, buruz buruko jokaldi hortan, Iñigo Bake Durangarrak ezin izan du asmatu, edo bezan da Jontenak geldiketa ona egin du, eta aipatu behar da, Amorebieta taldekoak etezainak, geldiketa ugari egin dituela da, hortxe errepikapenean, ondo atera da, atezain Argentinarren pare, bere burua kasik makurtuz, eta azkenean Bakeren jaurtiketa gelditu du. Hortxe Iturraspek kontrolatu nahi zuen, azkenean Taskonek lortu du baloiaren jabetza, baina berehala galdu ere. Iñigo Vicente. Luengo. Sillero. Durangarrak atzera, Luengori emanez osterare. Bibian, Vicente, ondo ederto, Iñigo Vicente Gorka Iturraspe atzean utziz berriro eslalona, lurrera bota dute, Aitor Ortegak lurrera bota du, eta falta adierazi du epaile jaunak. Sekulako kalidadea du Iñigo Vicentek, eta berriro ere erakutsi du. 10 zenbakidun jokalaria, Iñigo Vicente. Bera izango da falta ateratzeko arduraduna. Area barruan ikuste ditugu dauneko, Bake, Villalibre, Bibian, Luengo, eta aldaratzearen zai. Hortxe, Larrazabal, Rojo eta Muñoz. Azkenean Unai Vencedorrek aterako duela dirudi.
Hortxe, giza eziko gizona gertu, egi dagoela adierazten ari da Inigo Vicente. Eskuak gora eraman ditu Unai Vencedorrek. Ditugu bi jokalariak, Vicente eta Vencedor. Vencedorrek laburre jokatu nahi izan du, azkenean ez da jokaldi atera, baina aldaratzea Bilbaotetik entzate izan da Inigo Muñozek erdiratu. Villa libre, gol! Errematea parta egin du Gernikako aurrelariak, eta hirugarrena. Gol, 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 gol. Bilbao Atletiken hirugarrena, 50. minutuan. Inigo Muñozek ezkerregaletik egindako erdiraketa, eta hortxe azaldu da bederatzi zenbakidun Gernikarra Bufaloa hirugarrena egiteko. Asier Villalibreren hirugarren gola denboraldi honetan, eta Bilbao Atletiken hirugarrena partida hontan. Bideratuta dago norgehiagoka, baina gehiago nahiko dute gure jokalariak ederto ari direlako, eta hortxe markagailuan ere islatzen ari da 3-0, 51. minutua Lezaman, eta abantaia gero eta handiagoa da, ondo mutilak, ederto. Amorebitak du baloia, Urtenetxek luze, hortxe Bibianek buruzukitu, Bibianek osterare, Inigo Bake, baloia Villalibrek kontrolatu nahi du, Paparresa ondo egalera zabaldu, badoa Bake baina ez da iritsiko. Hortxe Izaro Abeia baloiarekin, honek atzeregin Jon Tenarentzat. Atezainak luze, Ander Fernandezentzat. Honek kontrolatu, baina baloia joan zaio, Gaizka Garitanoren aulkitxoaren alboan, eta Bilbao Atletikek berreskuratu du baloia. Gorrik atzera, Bibiani. Vencedor, bere buruaren baitan buelta eman, eta baloia luen gori eman. Hortxe, Vencedor, Bibian, Vicente, berriro ere, baloia egalera, hortxe, Jon Rojo, Muñoz, Rojorentzat berriro ere, pena baloia kanpora joan dalako, Ormabikoa egin nahi zuten, ezkerregaleko bi jokalariek, baina Amorebitak baloia berreskuratuko du, alboko sakea izango baita. Urdinek aurrera egin nahi dute, baina momentu zailtasun handiak dituzte, Bilbao Atletikek nagusitasun handia erakutsi duelako partida osoan zehar. Hortxe zelai erdian borrokan, baloia kanpora joango da, eta Bilbao Atletikek berreskuratuko du. Bibian. Gasteiztarrak aurrera egin nahi, eta pase seguro eman dio Jon Rojori. Honek ostera ere Gasteiztarrari itzuli. Arabarrak Unai Etxabarriari. Unai Etxabarriak joko hasi nahian, Unai Vencedorrentzat. Aurrera doa Vicenterentzat, falta argia, epaile jauna. Ez du ikusi, baina Vicente lurrean dago, kolpea jaso du, Jon Sillerok baloia kanpora botako du. Sinestezina dirudi, ez arbitroak ez marrazainek esertxo ere ez ikustea izan ere, jokaldi nahiko argia izan da. Vicenteren protesta, Ander Fernandezek kolpea eman diolako, hortxe epaile jaunari izango duen ubeldura erakusten edo marka erakusten, baina azkenean Jon Sillerok baloia kanpora bota bere izan du, eta Amorebietako aterako du orain. Olik kiroltasunez baloia bueltatu, eta alboko sakea Bilbao Atletikentzat izango da. Jon Sillerok aterako du, eta Bilbao Atletikek berriro ere eraso antolatu nahiko du. Luze jokatu nahian Jon Sillero. Honek Gaizka Larrazabalentzat, Izaro Abeiak ukitu du. Bakek berriro ere Abeiak kontrolatu, Gipuzkoarrak ezin izan du horrela egin, eta Aitor Ortegak baloia Oliri. Kontuz, orain eraso egon litekelako. Oli, erdiraketa Taskonek kontrolatu area barruan, ondo egotzi diote buelta ematea. Bai Luengok, bai Bibianek, eta azkenean alboko sakea izango da Amorebietarentzat. Mikel Murgoitiok aterako du. Alboko sakea, Gernikarrak Oliri eman, Andoni Fernandez Olik Aitor Ortegari eman, kapitainak atzerago Matek Simic kroaziarrarentzat. Balkandarrak aurrera nahi, baloi luzea, kamutsa, eta teko sakea izango da Bilbao Atletikentzat. Ondo ari dira gure mutilak partidaren kontrolpean, eta ipatu moduan, orain bigarrengo aldaketa izango da, 7 zenbakidun
Ander Fernandez kanpora doa eta Aritz Mujika zelairatuko da. Esperientzia handiko jokalaria, hainbat taldetan ibilitakoa. Eta bigarren B maila ederki asko ezagutzen duen jokalari Gipuzkoarra 54. minutuan. Amorebietak bigarren aldaketa egin du, Inigo Belez de Mendizabalek bigarren errebeleboari paso eman dio. Eta Ander Fernandez kanpora joan da, aipatu dugu moduan. Eta haren ordez, Aritz Mujika zelairatu da, 16 zenbakiarekin. Aipatu dugu moduan, Beasainen, Mirandesen eta bigarren B mailako hainbat taldetan aritutako jokalaria. Eta baina gureak etorkizun handikoa dira, Bilbao Atletikekoak, eta hortxe Oierluengo aurrera Zornotzarra. Lerro artean baloia sartu nahi izan du Luzegi, Jontena porteroak kontrolatuko duelako. Hortxe Amorebietako atezainak baloia arean sartu du ostera ere, eta ikusiko dugu zer nolako erabakia hartzen duen. Luze jokatuko duela dirudi, Villalibre presiora ateatzen den arren, baloi luze eta loratua Aritz Mujika saltoan, ukondo atera du, golpea jaso du Oierluengok, Mujikak berriro ere, kontuz, hortxe, Oliren erdiraketa, ondo, aldaratzea erori ezagidot askoni, eta azkenean Aitor Ortegaren jaurtiketa. Oierluengorengan jodu, eta kornerra izango da Amorebietarentzat. Hor jokaldi horren hasieran Luengok Mujikak emandako kolpea salatu du, baina epaiak ez du esertxo ere adierazi. Erasoan jarraitu du Amorebietak eta zinean Ortegaren jaurtiketa kornerera joan da. Oliren erdiraketa, Larrazabalek urrundu, berriro ere kornerrera. Adi Mutilak, baloia Ortegarentzat, honek Oliren erdiraketa loratu egi eta luzeegia ondorioz ateko osakea izango da Bilbao Atletikentzat. Bi korner segidan atera ditu Amorebietak, ez du arriskurik sortzeko aukerarik izan, eta ondorioz berriro ere Bilbao Atletikek arriskua eta jokoa antolatzeko abagunea izango du. Animo Mutilak! Unai Etxebarriak luze joko du Getxostarraren jaurtik eta Inigo Vicente ez da iritsiko, Erne baloi luzeia ez da Villalibre iritsiko eta Jontenak kontrolatuko du. Honek eskuarekin ateratzeko keinua egin du, baina azkenean berriro ere partida osoan zehar errepikatzen ari den moduan luze jokatuko du Amorebietak. Hortxe Luengo eta Taskonen arteko borroka eta Amorebietaren aurrelariaren falta adierazi du Mazo Maruri epaiak. Bakek aterako du Bibiani emateko. Gasteiztarrak Luengori. Guazen Mutilak. Hortxe Daniel Bibian. Jon Rojo. Unai Vencedor, lehen ukituan Inigo Vicenterentzat. Vicentek aurkeria atzean utzi eta baloia Bibiani eman dio Vencedor orain. Honek Sillerori. Sillerok gaizka Larrazabali eman. Loiukoak atzera osterare. Durangarra, Sillero, Luengo. Unai Etxebarria. Baloi luzea. Simicek moztu du, berriro ere Kroaziarra borrokan, baloia buruz ukitzeko aukera zuen Vencedorrek, baina orpoarekin ukitu ostean, eraman du, azkenean Bilbao Atletikentzat alboko sakea izango da. Vicente, lerro artean emandako pasea, Murgoitiok moztu du, honek Abellari eman, Gipuzkoarrak kontrolatu eta bi jokalari atzean utzi nahi ditu. Azkenean epaiak Sillerok Abellari egindako falta adierazi du eta Aitor Ortegak egingo du sakea. Kapitainak Simitsi eman, honek Gorka Iturrasperi, Matienakoak aurrera jarraitzen du. Iturraspe baloiarekin, baloia Olirentzat, Olik kontrolarekin segitzen du, egalera zabaldu nahian, Taskon, Erne Sillero, jaurtiketa eta kornerra izango da, izan Taskonek Unai Etxebarriaren atepera bidali nahi zuen baloiak Silleroren jodu, eta ondorioz beste korner bat izango du Amorebietak. Aurrekoetan ez dute arriskurik sortu urdinek, baina behin eta berriz errepikatzen ari garena, halako jokaldietan, intentsidadea, kontzentrazioa eta markak mantendu behar dira, inolako arazorik ez izateko. Hortxe Aitor Ortega kapitaina. Baloia arearantza, erdiraketa eta erremateak Luengorengan jodu, Iturraspek egin du errematea, ez da oso argia izan eta ondorioz
hanketan eman dio Oier Luengori, eta beste korner bat aterako du Amorebietak. Ortega berriro ere. Abeia gerturatu zaio, baina luze joko duela, arean sartuko duela dirudi. Horne, Unai Etxebarria, eskuarekin ukitu eta Vicente Kontrarasoan ateatzeko aukera baliatu nahian. Larrazabalek bere burua Ibarbiarekin lehiatu nahi du, ondo Larrazabal, bi jokalari atzean utzi, lerro artean Muñoz entzat, Muñoz ez da iritsi. Lasterketaren erdian pixkat geratu, eta horrek ekidin egin dio, baloia kontrolatu, eta praktikoki Jontenaren aurrean jartzeko aukera izan zezaken. Baloia azkenean Amorebietaren entzat, Ibarbia. Honek Oliri eman. Olik aurrera jokatu nahi zuen Aritz Mujikarekin, baina baloia kanpora joan da, eta Jon Rojok aterako du. Ezkere galekoak luze jokatu nahi du, Villalibrerekin, Villalibre borrokan, bi jokalariak lurrera joan dira, bai Gernikarra, baita Josu Ibarbia ere, eta azkenean epaiak Amorebietaren aldeko falta dirazi du. Aurtenetxe, Ortega, honeke egalera zabaldu du. Kontuz, Aritz Mujika iritsiko baita, Gipuzkoarraren erdiraketa, Luengo kukitu, eta baloia kornerrera joango da. Jokaldi hona egin du Amorebietak orain, 70. minutuan, Aritz Mujikak erdiratutako baloia, Oier Luengo kukitu du area txikian, eta horrek Izaro Abeiaren errematea eragotzi egin du. Kornerra berriro, bosgarrena ateratzen du, Amorebietak 5 kornera atera ditu azkeneko 5 minututan, kontuz Ortega, Unai Etxebarria. Txostarrak baloia hartu du, ziur, eta hortxe baloia pilota berdegunean jarri, Lezamako Zoropilean, eta Unai Benzedorrekin jokatu du. Honek ez du garbi ikusi, gertu zuen Andoni Taskon, eta ondorioz Unai Etxebarriari eman dio. Villalibreren zata baloia. Murgoitiorekin jauzia egin ondoren, ez besteak ez du ukitu, eta azkenean baloia Urtenetxeri erori zaion arren, honek galdu, eta Larrazabalekin izandako burrukaren ondoren alboko sake izango da Bilbao Athletic entzat. Baloia Larrazabalentzat, Murgoitiok urrundu du, Benzedor. Egalera zabaldu nahi zuen, ondo gurutzatu da Ibarbia, eta azkenean baloia Olirentzat, kontuz falta, eta txartel horia izango da 72. minutuan Unai Benzedorrentzat. Partidako bigarren txartel horia izan ere gogoratu behar da, lehendabiziko zatean 37. minutuan Amorebieta taldeko Ander Fernandezek ere txartel horia ikusi duela. Dagoeneko 72 minutu luze ditugu hemen Lezaman, Bilbao Athletic 3 gol egin ditu, 3 tautsi irabazten ari da Gaizka Garitano, eta oso nagusitasun handia erakusten ari dira gure mutilak. Baloia Ortegarentzat, aurrera doa Ortega, baloia egalera Abeiarentzat, kontuz Gipuzkoarraren erdiraketarekin, Unai Etxebarria ondo ziur oiukatu du, eta baloia bere eskuetan amaitu da. Hortxe baloia Simitzentzat. Abeia. Goierritarra aurrera doa. Lezaman aritutako jokalaria, Abeiaren jaurtiketa eta kornerra. Izan ere, Bakek eta Larrazabaleko oztopatu dute, eta jaurtiketa horrek kornerrerako bidea hartu du. Mugikortasuna erakusten ari da Abeia, minutu hautan, eta hortxe, 6. kornerra Amorebietarentzat, 2. zati hontan. Ortega katera, kontuz, azkenean Bakek aldaratzea, joango da, Olik Abeiari eman, baina Larrazabalek apurtu. Loiukoak Vicenteri eman, Txorierrikoak Sillerorentzat zabaldu nahi zuen, baina Abeiak moztu du. Hortaz, eskumako egaletik Jon Sillerok egingo du alboko sakea. Aldaketa, Bilbao Athleticen lehen aldaketa. 15 zenbakiarekin, Antonio Salados Estabarra zelairatu egingo da, eta zelaitik Inigo Muñoz doa, bigarrengo golaren egilea. Indautxoarrak lan handia egin du, eta orain bere lekua Antonio Salados Estabarrari utziko dio, 74. minutuan, Gaizka Garitanoren lehendabiziko aldaketa. Antonio Salados zelaira. Hortxe Burgoitiok baloia urrundu, Luengok buruz ukitu, Bakek bularrez, Sillerok luze, Villalibre borrokan Urtenetxerekin, azkenean Zornotzarrak urrundu, Mujika
Taskonek falta eskatu du, Luengorekin egindako jauziaren ondoren, lurrean geratu da, eta baloiak jokoan jarraitzen du, Larrazabalek jauzi egin du Murgoitiorekin, azkenean Villalibrek kontrolatu du, Villalibrek Urtenetxeren presioa dauka, eta azkenean Gernikarrak Zillerori eman edizion baloia kanpora joan da, eta ondorioz, hortxe ikusten ari gara, Mujikak atzera egin du Tenarentzat, Villalibre presioa egitera doa, Tenak aldaratzea egin, Bakek buruz ukitu, Larrazabal eta Murgoitioren arteko jauzia, Gernikarraz deritziko, eta ondorioz, Bilbao Atletikek aterako du. Sillero karna sartu, taldekiren bat bilatzen du, Larrazabali desmarkea egiteko eskatu dio, eta azkenean Loiukoarentzat izango da baloia, honek buruz ukitu, Aurtenetxek abantaia du, eta baloia urrundu egingo du. Bakek buruz, Iturraspek paparrez ukitu, eta azkenean Larrazabalek berreskuratuko du, Aurtenetxek bere burua lurrera bota du, eta azkenean falta adierazi du, Gaizka Larrazabalen falta. Aurretik Aurtenetxek egindakoa adierazitzaken, baina azkenean baloia Amorebietarentzat izango da. Tenak aterako du. Hortxe, luze. Mujika eta Luengoren arteko jauzia. Zarrak ukitu du eta azkenean Simitsi iritsiko zaio. Zillero eta Abeia. Abeiak buruz ukitu eta baloia Bilbao Atletikentzat izango da. Ateko sakea. Aipatu behar da, lehendabiziko aldaketa hontan, Antonio Salado zelairatu dela, aurreko bi partietan, bai Tudelanaren kontra, bai Torrelaviegan minutuak izan zituela, orain arte 72 eta gaur beste ordu erdi baino apur bat gutxiago izango du, 25 minutu inguru izango ditu Sestaoko erdilariak, eta naiz eta hasieratik ez atera, Gaizka Garitano konfidantza erakutsi du ezkerraldeko jokalari gazte honengan. Hortxe, baloia Simitxek atzera, Tenarentzat. Atesainak luze, Taskonek bilatu nahi zuen baloia, baina ondo Inigo Bake. Baloia azkenean Iturrasperentzat. Honek lerro artean Mujikari eman. Ibarbia, honek erdiratu, baloia Bibianek ukitu eta paparrez. Jon Zillerok Unai Etxebarriari eman dio. Ziur azaltzen ari da Bilbao Atletikeko defentsa, segurtasun handiarekin, eta horrek lasaitasuna ematen dio Unai Etxebarriari, eta nola ez, taldeanen egitura osoari. Vicente Katzera, Bibian. Honek presioa du, eta luze jokatzea erabaki du. Villalibrek egia kontrolatzeko aukera duen, hortxe Gernikarra, Villalibre baloiarekin, Saladorentzat, ez da iritsiko Pena, Iturraspek moztu du, Simic, Murgoitiorentzat, gainean du Gaizka Larrazabal, eta Zillero iritsiko da, ondo Durangarra, aurrera doa. Erne Zillerorekin erdiraketa egin du, Murgoitioren hankarengan jo ostean, azkenean, Jon Tenak kontrolatu du, Pena. Iturraspe. Horka Iturraspe, Ander Iturrasperen anaia, Atletikeko lehen plantillako futbolariaren anaia. Eta Iturraspek berak ere, instalazioek ondo ezagutzen ditu, izan ere, Bilbao Atletiken aritutakoa da baita ere, bigarren amaian inkluso, eta igoera playoff horretan erabakigarria izan zalako. Hortxe erdiraketa kontuz, Larrazabalek buruz ondo kobertura eginez, Loiukoa, eta defentsa lanetan trebatua dagoela erakutsi du. Baloia Bakerentzat, metroa ditu Durangarrak. Ezkerre galerantza zabaldu nahi zuen, baina Simic ondo kokatuta zegoen, eta Vicenterentzat zijoan pilota moztea lortu du. Orain Txorierriko punta erdiak baloia ukitzea lortu du, Salado Katzera, eta Bibianek futbolaren jokoaren eraikuntzari ekin dio Oier Luengok Zillerori, eta Durangarrak aurrera Villalibererentzat. Hortxe Villalibre, baloia eskuan eman diola adierazi du epaileak, eta hortaz Amorebietarentzat izango da baloi jabetza. Hortxe, Bilbao Atletiken aulkian mugimenduak ikusten ditugu, izan ere Patxi Ferreira, Jesus Arezorekin hizketan baitago, eta litekena da Bilbao Atletikek bigarrengo aldaketa egitea. Bitartean, Tenak luze jodu baloia, jauzian Mujika eta Bibian,
Bibianek min hartu du, Bilbao Athleticek baloia berreskuratu nahian jarraitzen du, baina azkenean Ortegaren zata kontrola. Honek Murgoiti hori eman. Ezker Hegalekoak erdiratu, Mujikak ez dukitu, kontuz, eta azkenean ateko sakea. Ateko sakea izango da Bilbao Athletic-entzat, eta aldaketa izango da. Aldaketa Bilbao Athletic-en, badoa Oier Luengo, eta haren ordez Jesus Areso zelairatuko da. 70. minutuan, Bilbao Athletic-en bigarren aldaketa, Jesus Areso Nafarra zelaira, eta honek Oier Luengo Zornotzarraren lekukoa hartuko du. Txalo artean doa, eta hortxe Areso zelairatuko da. Eta ikusiko dugu ze postutan kokatzen den, badirudi hegalean kokatuko dela. Eta ia honek aldaketa taktikoren bat suposatzen duen izan ere, balitekelako Jon Sillero erdiko atzelari gisa ikustea. Hala dirudi, lauko lerroa antolatzen ari baita orain momentu honetan, eta Jesus Areso eskumako hegalean ikusten bai dugu. Aldaketa orain Amorebietan. Hortxe, jokalari berri bat. 14 zenbakiarekin, Inigo del Olmo, 10 zenbakidun Gorka Iturrasperengatik, 71. minutuan, 3. aldaketa egin du Amorebietak. Del Olmo, aipatu bezala, Iturrasperengatik zelairatu da. Hortxe erasoan Amorebieta Ibarbia. Baloia arearantza, Mujikak jaurti, eta Unai Etxebarriaren geldiketa ona. Sillero, aipatu dugu, Durangarra, erdiko atxelari gisa arituko dela azkeneko 20 minutu hauetan. Vencedor. Bibian. Vencedorrek Muñozi, Vicenteri barkatu. Vicentek ostera ere Vencedorrentzat, Sillero. Sillerok du baloia orain. Etxebarria. Hegalera, jauzi egin nahian Jon Rojo, baloia Ibarbiak ukitu eta alboko sakea Bilbao Athletic-entzat izango da. Animo mutilak, partidaren azkeneko txampan sartu gara, eta orain arteko lan fina errematatzea besterik ez da falta. Baloia Bidia Librerentzat doa, hortxe Gernikakoa borrokan, eta azkenean Amorebietako atzelariak baloia kanpora bota duenean mina hartu du, kontuz, epaileara bere ingurura gerturatzen ari da. Aldaratzean min hartu du. Espero daigun ezertxo ere ez izatea. Eta berehala osatzea. Horatu gainera, Amorebietak oain dela minutu bat, 3. aldaketa egin duela. Badirudi baietz, badirudi Simic Kroaziarra zutitu egin dela. Eta ezean geratuko dela jokaldi hori. Eskumako hegaletik, ezkerreko hegaletik Bilbao Athletic eraso antolatu nahian. Baloia Villa Librerentzat. Kontrola ez da ona izan, hortxe borrokan, Ibarbiak luze jo nahi zuen, eta Villa Libreko stopatu duenez, alboko sake izango da. Ibarbiak luze, Mujikarentzat. Honek bularrez kontrolatu, eta baloia erdirantza bidali du. Aresok jauzian baloia ukitu, Larrazabal. Ondo Larrazabal jaurtiketa, bikaina izan da Gaizka Larrazabalen jaurtiketa. Baloia bularrez kontrolatu, eta jausten lagatu barik porteria bilatu du Loiuko hegalekoak, eta gutxigatik ez da laugarrena iritsi. Ondo potentziarekin, bere doain nagusiak erakutsiz. Hortxe ikusten ari zaite errepikapena, ederreki kontrolatu du bularrez, eta jausten utzi gabe, jaurtiketa aparta Gaizka Larrazabalena. Kontuz, hortxe, falta adierazi du Jon Sillerok Taskoni egindako falta, eta 73. minutuan Jon Sillerok ikusitako txartel horia. Bilbao Athleticeko jokalariek ikusten duten bigarrena. Izan ere, aurretiaz Unai Vencedorrek txartel horia ikusi baitu baita. Falta Amorebietarentzat. Eta hortxe baloiaren inguruan Aitor Ortega eta Andoni Fernandez Oli daude. Baloia arean kokatu nahiko dute Urdinek, izan ere,
erdiko atzelariak igo baitira, Aitor Ortegak erdiratu, kontuz, ondo Bibian aldaratzean, azkenean baloia Villalibreren izango da. Vicente, honek aurrera lerro artean Larrazabalentzat iritsiko da loiukoa, porteria aurrean kokatu daiteke, ondo Larrazabal, azkenean pena, kornerra izango da, ondo gurutzatu baita. Amorebietako atzelaria eta Bilbao Athleticek 3. aldaketa egiteko baliatuko du abagune hau, izan ere Inigo Vicentek zelaia utziko baitu, jokaldi apartak egin ditu Txorierrikoak lehendabiziko zatian, eta 75. minutuan 17 zenbakiarekin Jurgi Oteo zelairatuko da Inigo Vicenteren ordez. Gogoratu Jurgi Oteo aurreko denboraldia Lezamatikat bete zuela Barakaldon. Urte komplikatua izan zen berarentzat, baina indar berrituta bueltatu da Lezamara. Eta azkeneko 15 minutua jokatuko ditu Berne kornerrean. Erdiraketa hortxe Oteo baloiaren bila zigoan, baina abeia gurutzatu da. Orain ondo Larrazabal berriro Sillero. Oteo, Jurgiren erdiraketa, baloiak aldaratzean Amorebietak despejatu, azkenean Urtenetxek areatik kanpo bidali du baloia, baina falta izango dela adierazi du epaileak. Berriro ere, Bilbao Athletic ondo. Gaizka Larrazabalen bitartez erasoa eramanez, eta Amorebieta estu eta larri. 3 eta huts, 76. minutuan Lezaman, gogoratu bi taldeek 3 aldaketak egin dituztela dagoeneko, eta Bilbao Athleticen azkeneko erreleboa Jurgi Oteok eman dio Inigo Vicenteri. Baloia luze, Bibianek ez du ukitu, hortxe borrokan Jon Rojok baloia buruz ukitu ostean, Sillerok eraman du, eta azkenean falta izango da Amorebietaren alde, baina lurrean ikusten dugu Jon Sillero, lepa ustaian min hartuta dagoela dirudi, lepa ustaia edo sorbaldan, kontuz, izan ere min handia hartu duela dirudi, Durangarra lurrean dago, errepikapena ikusiko dugu berehala. Hortxe jauzian, lepa ustaia eta sorbalda artean min hartu du, gogoratu, ontsa bertan gainera aipatu dugu, Bilbao Athletic 3 aldaketak egin dituela, eta ikusiko dugu Jon Sillero jarraitzeko moduan dagoen, izan ere keinuk eskagarriak egiten baititu Durangarrak. Bere inguruan hainbat jokalari daude, gogoratu Amorebietaren aldeko falta izango dela, baina aurretiaz jauzia egin ondoren Sillerok min hartu duela, zutitzen dela dirudi hortxe dago, dagoeneko tente dago, Jon Sillero, aipatu moduan lepa ustaia eta sorbalda artean mina duela dirudi, keinuak egiten dizkie, Athleticeko talde medikoko kidei, baina badirudi ura daten dagoela eta sendabidean egon litekela Jon Sillero. Hortxe, zelaitik kanpo atera da, baina bai. Zorionez, badirudi Sillero bueltatu egingo dela. Aurretik, Amorebietaren aldeko falta arriskutsua. Hortxe, Olik jaurtiko duen falta, gisa ezian ukitu eta kornerra izango da. Sillero sartu egingo da, zorionez, Durangarra ondo dago, eta keinuk eskagarri horiek antzi, eta orain defentsako lanei ekingo dio. Animo mutilak. Beste korner bat Amorebietaren alde. Hortxe, area barruan sasimele bat ikusten dugu, jokalari asko, erdiraketa Aitor Ortegarena da, ondo Jon Rojo baloia buruz ukituz, Olik ukitu egin dau berriro ere, kanpora joango da, eta ateko sakea izango da Bilbao Athletic-entzat. Guazen mutilak. 3 puntuak gero eta gertuago daudelako. Merezitakoa gainera. Unai Etxebarriak luze jokatuko du. Doa Getxostarraren baloia, Villalibrek kontrolatu, luze joan zaio eta Mujikak du pilota orain. Ondo presioan Bilbao Athletic, Villalibre, Jurgi Oteo. Oteok pasea egin nahi zuen, baina Ortegak bere burua lura botostean. Ibarbia. Ondo Bibian. Vencedor, plantxarekin sartu da, Aitor Ortega, eta falta dirazi du epaileak. Takel arriskutsua egin du, hor Aitor Ortegak, eta ondorioz baloia Bilbao Athletic-entzat. Vencedorrek Bibianei eman dio, Bibianek Sillerori, honek Jesus Ares hori,
Nafarrak aurrera egin du, Gaizka Larrazabalek baloia luzatu nahi zuen, baina Murgoitiok hanka sartu du, eta ondorioz alboko sakea Bilbao Atletikentzat. Larrazabal. Arriskua sortu nahi du Loiukoak. Azkenean Abeiak moztu du, Bakeren kontrola ez dauna izan, eta hortxe, vencedor, Bake. Baloia Larrazabali eman nahi zion, azkenean Urtenetxek alden du, eta Mujikaren da baloia. Honek Ortegari, ondo Jurgi Oteo. Pena, falta dira zirbaitu epaileak. 80 minutu lezaman. Ortegak Abeia du inguruan, ondo presioan vencedor. Abeia, Areso, ondo Saladoren da baloia orain. Sestaukoa horrera doa. Saladok jarraitzen du baloiarekin. Gorri ere eman ostean, baloia Bibianentzat. Vencedor. Sillero. Aurrera Durangarra. Jon Sillerok aurrean Jesus Areso du. Ondo gurutzatu da Murgoitio eta alboko sake izango da Bilbao Atletikentzat. Aresok Sillerori eman dio. Vencedor. Bibian. Salado. Lehen ukituan Bibian itzuli. Honek Unai Etxebarriari. Atezainak eskumarantza Sillerorentzat. Vencedor. Atzera berriro ere. Kontuz Bibian, kontuz. Azkenean Ortegarentzat da baloia. Honek Mujikari eman. Mujikak Aurtenetxeri eman nahi zion, baina presioan ondo aritua Gaizka Larrazabal. Aurtenetxe. Honek eta Askoni. Ondo Areso. Jesus Areso komoztu du. Nafarra Herribarako jokalari aurrera doa, baina Jon Aurtenetzek ukitu du baloia, bere zonaldetik nahiko urruti, eta alboko sakea Bilbao Atletikentzat. Aresok egingo du sakea. Herriberakoa aurrera. Hortxe Larrazabalek buruz ukitu nahi zuen, baina Murgoitiok hortxe Bake eta Mujikaren arteko borroka. Jurgi Oteorentzat da baloia. Hortxe Oteoren pasea Bilalibererentzat. Gernikarra iritsi ingo da, ez pena. Ja, minutuak aurrera doaz, fizikoki ere antzematen da, eta partidak erritmo apur bat galdu du azkeneko minutuetan. Aurrera, ondo, lan handia egiten ari baitira bitaldeak. Taskonen pasea Olirentzat. Espaziora, iritsi ingo da Oli, kontuz, ondo, benga Bilbao Atletikeko jokalariek kontuz, ondo Jon Rojo, Bibian. Baloia kanpora bidali du eta ondorioz, azkenean Bilbao Atletikentzat izango da, izan ere Oli kukitu duela dirudi, eta ondorioz arriskua aldentzea lortu du Bilbao Atletikek, eta lerro guztietan maila ona erakusten ari da Gaizka Garaitanoren taldea, txalotzeko moduko lana. Villalibrek ez du kontrolatzerik izan, eta azkenean Urtenetxek Jon Tenari eman dio. Porteroak baloia kontrolatu, eta Urtenetxeri itzuli, Zornotzarrak ondo ireki du Murgoitiorentzat. Metroak ditu horretik Ernikarrak. Murgoitio, honek Abeiari eman nahi zion, azkenean Goierritarrak kontrolatu ea Jesus, ondo Areso, ondo bere burua lurrera botaz, eta azkartasun handiarekin baloia kanpora botaz. Murgoitio. Ez du aukera garroi bat ikusten, eta Taskoni emana izan dio. Aurrelariak aurrean Jesus Areso du, eta beste korner bat Amorebietan entzat. Orain arte Bilbao Atletiek ondo defendatu ditu korner guztiak, baina intensidade horrekin jarraitu beharko dute Gaizka Garitanoren mutiek. Guazen! Porteria utxean lagatu nahi du Bilbao Atletikek. Izan ere, orain arte, praktikoki, kontuz, gola. Komentaristaren gafea izan da, izan ere, aipatu dugu Bilbao Atletikek 264 minutu eman dituela golik jasogabe bigarren B maila hontan, eta azkenean Amorebietak gola egin du. Eta Jon Urtenetxeren gola izan da, txaloak jasotze ditu Zornotzarrak Lezaman. Zan ere, lehen taldearekin golak ere egindakoa da, besteak beste Mirandesen kontrako final erdian.
gola lortu zuen Jon Urtenetxek Atletikekin, eta orain, besteak beste Tenerifen, Mirandesen edo Eskozian eritu ostean bere herriko taldean dabil, eta hemen Lezaman gola egin du, 3-1-koa, 5 minutu pasatzen faltatzen dira 80. minutua harrapatzeko, Bilbao Atletikek 3-1 irabazten du, eta pena gol honengatik, baina lana bikaina izaten ari da, eta animo mutilak, hortxe Villalibre. Pena, Sillerok Larrazabali eman, Saladok ezin izan du kontrolatu, baloia Taskonentzat. Kontuz, hor bi jokalari, vencedor lurrera joan da, Taskoni baloiak atzetik garbi kendu dio Antonio Saladok, eta orain Jurgi Oteok kontrolatu nahi du. Oteok buruz, ondo baloia hortxe, Salado eskerre galetik, aurrera egin nahi du. Sestaokoak Jurgi Oteori eman. Honek Inigo Bakeri, vencedorri honen pasea eskumako egalerantza, Jesus Arezorentzat, Larrazabali eman. Loiukoak aurrean Mikel Murgoitio dauka eta atzera egitea erabaki du Jon Sillerorentzat. Bibian. Hortxe, baloia Saladok Bibiani. Kontuz kontrolean luze jotzea erabaki du, baina Taskonek falta egin dio. Eta ondorioz Bilbao Atletikek baloiaren jabetza ikurrotxe golaren errepikapena. Lehendabiziko baloia ateratzeko moduan egon da Bilbao Atletiko defentsa eta porteroa, baina azkenean aldaratzean Jon Urtenetxek habilidadea erakutsi du eta Unai Etxebarriaren ate barruan gola egin du. Pena bat denarren, aipatu behar da, Bilbao Atletik nagusi izaten ari dela, partida ona egiten ari direla gure mutilak, eta momentuz marka joan 3-1 nagusi, eta gauzak bide honetik baldin badoaz, Bilbao Atletikek 7 puntu izango ditu jardunaldiaren amaieran, eta gauzak ondo eginda daudelaren seinale izango da. Kontuz, Asier Villalibrek mina hartu baitu, jauzian gaizki erori egin baita, baloia kanpora, azkenean zutitu da Villalibre, eta Ortegak ez du kanpora bidali, Urtenetxek baloiarekin jarraitzen du, honek azkenean Bibianek luze, eia gaizka Larrazabalek kontrolatzea duen, Loiukoa aurrera doa, Larrazabal kontrola, hortxe Larrazabal, baloia Saladorentzat, Saladok eskumarantza, Jesus Arezori eman nahi zion, baina ondo gurutzatu da Izaroa Beia. Gipuzkoarrak egalera zabaldu, ondo gorri. Azkenean Simitzek izango du baloiaren jabetza. Honek bere taldekideari eman. Eta azkenean Jon Tenarentzat. Porteroak Simitzi eman. Kroaziarrak luze jokatuko du. Baina Villalibrek bere ala berreskuratu Salado. Hortxe Bilbao Atletiko, hazen mutilak. Rojoko Oteori eman. Ia Jurgi. Buruz-buruko egin nahian, azkenean baloia Rojorentzat. Honek erdiratu, ondo bake iritsiko da espena. Ondo gurutzatu baita Jon Urtenetxe eta azkenean ezean geratu da Bilbao Atletiken erdiraketa hori. Baina partida osoan zer errepikatu dugu, galetik iristen garenean arriskua sortzen dugu, min ematen dugu. Eta ondorioz Bilbao Atletikek nagusitasuna erakutsi du 80 minutuetan zehar. Hortxe baloia Unai Etxebarriarentzat. Getxostarrak luze jokatzea erabakiko duela dirudi. Erdibidean, baina Jurgi Oteorentzat pasea ezin izan du kontrolatu. Simitzek Ibarbiari eman. Honek luze Olirentzat. Buelta eman nahi du, baina ondo Jon Rojo. Baloia ostuz, eta azkenean Bibianek jasoko du pilota. Honek jabetza Unai Etxebarriari eman. Getxostarrak luze, Gaizka Larrazabal eta Murgoitioren arteko borroka, pena ezin izan du kontrolatu Loiukoak. Ondo bake, kapitainak aurrera nahi du, presioan orain Villalibre eta Baketenaren inguruan, atezainak urrundu. Ondo Unai vencedor, Saladoren jauzia, Larrazabalentzat, aurrera doa Loiukoa, ia Gaizka, aukera gola egiteko laugarrenak, Zutoñera bidali du Gaizka Larrazabalek baloia. Merezi zuen bagola, merezi zuen. Pena, errepikapena ikusteko aukera dugun, izan ere Bilbao Atletiek laugarrenak gertu izan du. Oraindik ez dugu errepikapena ikusteko aukera izango, baina esan bezala jokaldi ona egin du berriro ere Gaizka Larrazabalek, eta baloia Zutoñean jo du. Hortxe Kontuz, Aritz Mujik area barruan, aurrera doa, Kontuz, ondo, orain Jesus Areso, Amorebietaren bigarren gola eragozten. Orain txaikusiko dugu errepikapena, Gaizka Larrazabal Tenaren aurrean geratu da, eta baloia gurutzatu duen arren Zutoñean jo du. Ondoren Amorebietak bigarrena egiteko aukera izan du,
partida mugitua izaten ari da, bi areatan aukera. Hortxe Villa Libre, estena ondo kokatuta baitzegoen bere areatik kanpo, eta baloia kanpora bidali du. Jurgi Oteo katerako du. Baloia Saladorentzat. Honek Oteo hori. Villa Librerekin jokatu nahian. 2 minutuko luzapena izango da. Peina. 80 minutua jotzekotan Lezaman. Hortxe 2 minutu gehiago izango dira hemen. 3 minutu barkatu. 3 minutu gehiago izango dira hemen Lezaman. Luzapen hortan. Eta ia logarran alortzeko aukera dugun. Tenak urruti jodu baloia. Vencedor eta Mujikaren arteko jauzia. Azkenean eskumako egalera doa baloia eta Jesus Aresok metroa ditu. Hortxe doa Nafarra. Burua altzatu eta Gaizka Larrazabalekin jokatu. Loiukoak Aresori eman ostera ere. Nafarrak Larrazabali. Aurrera doa Gaizka. Ondo, Inigo Bakek aukera izan dezake, ezin izan du jaurtiketa egin, eta azkenean baloia, baina berriro ere Bilbao Athletic entzat. Areso. Ondo Oteo. Jurgi area barruan erdiatu nahiko du. Zelai gabe geratu den arren, baloia area barruan sartu du, Villa Libre, peina. Errematatzea lortu du Gernikarrak. Lehendabiziko kontrola urruti joan zaiola dirudi, baina alan dabe. Engatillatzeko aukera izan du, eta baloia kanpora joan da gutxigatik. Ondo Villa Libre, neke santzuak ikusten dizkiogu Gernikarrari. Lan handia egin du, 2 gol sartu ere. Eta orain, partiaren ondarrean antzematen ari da bere taldekide guztia bezala, izan ere alegin handia egin baitu Bilbao Athleticek partiaren auspoa eta kontrola eramanez. Jesus Aresok du baloia orain. Honek Larrazabali. Loiukoak erdirantza egin du, Saladori emanez. Sestaukoak buelta eman, eta azkenean atzerantza egin du. Vencedorrek Bibiani. Kontuz Bibian. Honek Sillero hori. Durangarrak luze joko du. Villa Libreren bila. Villa Libre eta Urtenetxeren arteko borroka fisiko ederra ikusten ari gara bigarrengo zati hontan. Jauzietan, talkak biren artean, eta egia zen partidaren intrapartida bat izan da hori. Baloi luzea Amorebietarena, azkenean Jon Rojok kontrolatu du. Honek atzera Bibian entzat. Gasteiztarrak luze. Amorebietak moztu duen arren, berriro ere baloi jabetza Bilbao Athletic entzat da. Unai Etxebarria. Honek Saladori eman. Ortegarekin borrokan. Beste baloi bat Saladorentzat. Hortxe, Unai Vencedor. Egalera zabaldu nahi zuen, baina Simic bere tokian zegoen eta azkenean kroaziarrak moztu du. Partiaren azkeneko segundoetan gaude. Jon Sillero. Aurrera doa Durangarra. Baloi jabetza gogoratu, 3-1 markagailuan, Bilbao Athleticen golak Villa Librek birritan, eta Inigo Muñozek lortu dituztela, eta Amorebietarena, Jona Urtenetxek egin duela, eta bukatu da partida, Bilbao Athleticek 3, aipatu moduan, Villa Librek bi sartu ditu, eta Muñozek beste bat, Amorebietarena, Jona Urtenetxek sartu du, eta ondorioz 3 jardunaldiren ostean, 7 puntu ditu Bilbao Athleticek, urrengo norgehiagoka, Gaizka Ganitaroaren mutientzat, datorren zapatuan, Arrastiko lauretan sarrienan izango da Leioaren kontra, eta hemen Lezaman bihar besteak beste, Athleticen emakumezkoen lehendabiziko taldeak jokatuko duela Bartzelonaren kontra eguerdiko 12etan. Gure partetik besterik ez, eskerrik asko Bilbao Athleticen garaipen polita kontatu dizuegu, eta gure partetik besterik ez, jaso ezazu gure bezarkada eta urren arte. Zabal Loiukoak jaurti, eta Inigo Bakeri geratu zaio. Erdirak eta ona da, Asier Villa Libre ez da iritsi gutxigati. Ia indautxukoak min egiten duen. Hortxe Inigo Muñoz, erdirak eta ona. Baloia kontuz Larrazaleko hortxe aukera, esku aukit, Villa Librek aukera, baina tenak arteko pasea, Inigo Vicente. Ondo Vicente jaurti, tenak gelditu Villa Libre. Gol! Villa Libreren gola! Bilbao Athleticen lehendabizikoa 15. minutua. Gol! Erorin baita Gaizka Larrazabal korrean, ondo Unai Etxebarria
Badoa Oli erdiraketa kontuz luengo errematean eta Gorka Iturrasbek sekulako aukera izan du. Inigo Vicentek aurrera egin Muñoz, aukera nabarmena Muñoz! Teinak Martin zentzat, honen erdiraketa kontuz, baloi aukitu du Fernandezek. Baina, ondo Goitio, baloia ondo Larrazabalentzat, erdiratzeko aukera du, bakeri zaio iritsi baina Muñoz ibai jaurtitzeko aukera du, Intxarrak, gol! Gol! Inigo Muñozen gola, 23. minutuan, badauka erdiratzeko aukera, Gorriren erdiraketa, ondo Larrazabal eta kanpora gutxigatik! Eta tentu zibila dago, ertxe erdiraketa, kontuz, Martin zentzat baloia, aurten etxike Etxebarriari eman dio. Atezainak kontuz! Hortxe du. Zorierrikoak baloia lurrera ekarri eta ondo sekulako erregatea egin dio Mikel Eslaronean jarraitzen du, baloia Villaliberren zat, bada Gernikarra, pena, badaukera. Baloia Vicenteren zat, honek ondo ireki Larrazabalek jaurki, Jontenaren gelditua. Riskoa etortiteke, baloia dirantza, Inigo Bakearen aurrean, ondo gelditu du Jontenak, buruz buruko jokaldi hortan. Inigo baratzea, biloatik entzatu izan da Inigo Muñozek erdiratu. Villalibre, gol! Errematea parta egin du Gernika aurrelariak. Eta baloia aukitu Larrazabal. Ondo Larrazabal jaurtiketa. Bikaina izan da. Bizka Larrazabalen jaurtiketa. Honik aurrera lerro artean Larrazabalentzat iritsiko da loiukoa. Porti aurrean kokatu daiteke. Ondo Larrazabal. Azkenean pena. Kornerra izango da. Ondo gurutzatu baita. Praktikoki. Kontuz. Gola. Komentaristaren gafea izan da. Izan ere, Larrazabalentzat aurrera doa loiukoa. Ia gaizka, aukera gola egiteko laugarrenak, Zutoñera bida. Barruan erdiatu nahiko du. Zelai gabe geratu den arren, baloia barruan sartu du, Villalibre, peina. Errematatzea lortu du Gernikarrak. Lehendabiziko kontrola.